intuitiboa eta oso esango nuke nahiko azkarra naizela. Ez dut gehiagi pentsatzen ze, pentsatzeko ze hori jaindet lehenagotik. Bai. Kasu honetan, beka hau jasota egingo dituzun bi obra hauek badute iraupen aldetik mugarik edo... Bai, orkestanena 5 minutu, nahiko laburra, esango nuke, ze orkesta baten gertatzena geroz eta handigoa izan masa instrumentala, geroz eta denbora gehiago behar dezu zure ideia garatzeko, bestela oso labur gatze da. Bestetik, instrumentu bakarra lehi batentzat luzea itea zailagoa da, ze gauza gehiago behar dituzu sartu ezta. Eta orkestakoak 5 minutu eta besteak 10 minutu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Psst, I see dead people. Aye, Mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a freak throw, man down, call like Amber Lambs, tell him breathe, bro, nail a nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton. Beat your ass and hide the Bible if God watching. Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up to score with him. Walk him down whole time, I know he got some hoe in him. Pole on him, extort shit, bully the flow on him. Say Drake, I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block 1. To any bitch that talk to him and they in love, just make sure you hide your little sister from him. They tell me Chubb's the only one that get your hand-me-downs. And party at the party playing with his nose now. And Baka got a weird case, why is he around? Certified lover boys, certified pedophiles. Wop, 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 wop. That fuck him up. Wop, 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 wop. I'ma do my stuff. Why you trolling like a bitch, ain't you tired? Tryna strike a chord, and it's probably A minor. They not like us, they not like us, they not like us. They not like us, they not like us, they not like us. You think the Bay gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show gon' be your last stop, nigga. They cold foul, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches, go. The audience not dumb, shape the stories how you want. Hey Drake, they're not slow. Rabbit hole is still deep, I can go further, I promise. Ain't there something P-Rest that's for bitchin'? You Malibu most wanted, ain't no law boy, you ball boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie, be flipped over your boxes or over your foe. The other vaginal option. Egun honen entzule goizeko 7 dira, otsailak 11 asteazkena, eta Naiz irratia entzuten ari zara. Espainiako polizia Sidenorrek Basaurin duen egoitzan bertaratu da asteartenetan Auzitegi Nazionalaren aginduz. Bizkaiko enpresak Israelgo estatuari altzairua saltzeagatik abian dagoen ikerketaren testu inguruan. Jose Antonio Jainaga enpresako presidenteak joan den azaroan deklaratu zuen Auzitegi Nazionalean genozidioan balizko konplize izatearen akusaziopean. Espainiako poliziaren iturriek baieztatu dutenez, epaiaren ekimenez eta isilpeko eginbide batzuen baitan egin dute aipatutako operazioa eta ondorioz ez da informazio gehiago zabaltzerik espero. Era berean Sidenorrek berak baieztatu du polizia bertaratu dela, baina zehaztu du ez dela erregistro edo miaketa bat izan, informazio eskaera bat baizik eta justiziarekin lankidetzan aritzeko duen konpromisoaren eredutzatia du.
Bestalde, 5 greba jardunaldi eta 4 orduko etenak deitu dituzte Amurrioko Tubos Reunidos enpresan. Greba egunek bat egingo dute enplegu erregulazio espedientearen negoziaketa egunekin, eta etenak otsailaren 18 eta martxoaren 6 artean burutuko dira. Enpresak aurkeztu duen enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko Amurrioko Tubos Reunidosek greba deitu du otsailaren 17, 23 eta 26 zein martxoaren 4 eta 9. Honetaz gain, 4 orduko lanuzteak egingo dituzte 9 egun desberdinetan. UGT-ko enpresa batzordeko presidenteak balioan jarri du enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko borrokarako bide orria martxan dutela. Eta beste langadazka bat, helak salatu du Volkswagenek Busalaireko zuzendaritzak barkatu eta UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak plantillari xantaia egiten ari zaizkiola lan ikuskaritzaren eta lanarloko epaitegiaren ebazpenak ez aplikatzeko. Ebazpen horiek kontratazioaren arloko legedia betetzera behartzen dituzte. Gogorarazi dutenez, lan ikuskaritzak elaren salaketa baten ondoren behin-behineko 156 kontratu atzeman zituen lege iruzurrean eta 93 kontratu mugagabe egitera behartu zuen enpresa. Elak nabarmendu du UGT eta Komisiones Obrerasek zuzendaritzaren alde izandako jarrera agerian geratu zela epaiketan. Jarrera hori ez dator bat bi sindikatu horiek martoreilgo zean lantegian izan zutenarekin, diskriminazio hori errefusatu baitzuten. Eta Debusek Donostiako autobus enpresako langileek mobilizazioa egin dute euren lan baldintzetan hobekuntzak eskatzeko. Bidaiari kopuruak nabarmen gora egin arren plantilla ez delako indartu. Muturreko egoera batera heltzen ari direla ohartarazi dute. Labek azaldu duenez, Debusek 29 milioi bidaiari erregistratu zituen 2023an eta 2025an 33 milioi, alegia inoiz baino bidaiari gehiago izan zituela aurreko urtean. Sindikatu abertzaleak ohartarazi du 2 urtean 4 milioi pertsona gehiago garraiatu arren, langileen baliabideak berdinak izaten jarraitu dutela. Bestalde, 84 langile hil ziren lan istripuz pasaden urtean eta ia 700 azken 10 urteetan laneko arriskuak eta prebentzio falta salatu dituzte Lab ESK, Esteilas, N Etxalde eta 3 sindikatuek. Eta patronalaren zigorgabetasunarekin amai dezaten exigitu diete gobernuei. Lan arriskuen prebentziorako legea indarrean sartu zenetik 30 urte bete diren egunean aipatutako sindikatu eta ordezkariek agerraldia egin dute Bilbon. Euskal Herrian istripuen kopurua etengabe ari dela handitzen ohartarazteko. Bestalde, Gipuzkoako aldundiak AP8 autobidearekin lotura berri bat sortuko du Galarretan. Hernanin adierazi dutenez, lotune honek trafikoa arindu eta Donostialdeko loturak hobetuko ditu. Proiektuak 15 milioi euroko kostua izango du. Lotura berri honek Miramonerako eta Hernanirako sarbideak erraztuko ditu eta ingurune osoaren segurtasuna eta arintasuna hobetuko ditu. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari begira errepidetan ez dugu bestelakorik. Aipatzeko, lasaitasuna uneotan, gaurko eguraldiaren berri Iker Ibarluzea lankideak emango digu. Asteazken honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizean hodei dezente izanagatik zeruan nahiko ateri utziko dio, naiz eta Pirinio inguruan ez den baztertu behar zaparrada txikirin bat edo beste botatzea. Ondoren eguerditik aurrera zaparradak ugaritu egingo dira, eta hartxalde partean fronte ezberdinek eragingo gaituztenez giro ezegonkorra nagusituko da. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira azkar batean, euri gehiago botako du Kantauri Isurialdean, eta bereziki kostaldetik gertu, eta gainera tarteka oraindik zaparrada mardu xamarrak botako ditu. Gau partean, badirudi, atertzeko joera hartuko duela. Hego mendebaldeko haizea arro xamar ibiliko da, azken orduetan zakartuz, bereziki lurraldean mendebaldean, temperatura minimoek gorraka jarraituko dute eta goiza epela izango da, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz bera egingo dute, Kantauri Isurialdean 14 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego Isurian 13 eta 15 gradu bitartean, temperatura freskoenak urte sasoi honetan ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean.
irratia. Bada dena hasten den egun bat. Eskola aukeratu zaurrak nola haztea nahi dugun erabakitzen dugu. Kalitatezko hezkuntza baten alde egiten dugu, errespetua, aukerak eta bizikidetza bikainak diren leku batean. Euskal Eskola Publikoa, kalitatezko hezkuntza. Aurrematrikula otsailaren 2tik 13 irekita. Hezkuntza saila, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Eta goizeko 7 eta 7 eguraldia entzun dugu, eta orain eguraldiaren tertuleri ongi etorria emango diogu, baita Iñakiri Erromotik beste aldean dugula. Kaixo Iñaki, egunon? Kaixo, egunon bai. Zer moduz? Bueno, ondo. Astea badoa eta epila. Dator. Zorionez, ja, apurke dirudi Gabonetako eta Gabonen osteko hotxak apurret pasatzen ari dira. Eta, epila. Hotza be, baina euria ez dakit nola ibiliko zareten handik, gu gaur ere hemen libratu dugu oraingoz, esan beharko dut, baina... Ba, ez pentsa. Ditzi, kalea bustite dago apurret, baina ez, ondo. Epela dago, zerua nahiko garbi, izarra ikusten dira ondino, osea, 13 gradu dekogu, eta, bueno, hemen... Ez da freskotxo 13 gradu guretzako, ez da ohituta gaude ere. Temperatura leuna esango nuke. Ez, hori esan dagoa, osea, azkenei jontan bereziki pasatutako hotzak eta destempleak, goeratik, apurke peltzen. Doala, ikusten da. Egia da. Txoriak eta edoagoa daude txoriak. Egia da, azken hilabetetako temperatura aldaketa hauek nik uste dut denok eduki gaituztela ere, erdi gaixotzen, ez? Pixka bat zorotuta ere, ez? Bai, estarriak hartuta eta bai, horren aroa izan da. Horren aroa eduki dugu. Baina, bueno, esan dako, dirudi, apurke dirudi dia hobetzen da, egunak. Nik uste jendea gongo dela gogoz, zuk esaten ari zarenarekin benetan horrela izateko, noski egia da gainera asteburu honetan badaukagula hitzordu potenteren bat, ez? Esatekerako inauterien hasiera, beraz ez dakit nik nola egingo duen, ez dakit Donostian behintzat danborra da denean aurten libratu dugu, baina tomanen ere euria egiten du, eta ez dakit Tolosan ere askotan, ez? Justu jaiak direnean ere, euria izaten dugu, ez da? Ez dakit Euskal Herriko beste txokoetan nola datorren ere. Bai, bueno, asteburu honetan libratzen dugun edo ez dakit ondino. Hotza, ez dut uste, da begi izango dela. Zuk esango zenuke, Iñaki, hotza bukatu dela ja. Bueno, oraindik ez, baina ikertzen da apurrete zikloa apurtzen ari dela. Hotzen zikloa apurtzen ari dela, dirudi. Emango diogu atxedentxo bat, ez? Hori da. Bai. Kalea jerse hutzean edo jaka hutzean ateratzeko egun hauek ja proposa izan dira. Osea, orduaren arabera ere hori egia da. Ez da gian entzuleren bat izango dugu orain lanera bidean, goizeko 7ak ez dakit. Bueno, ja da bai, sumatzen hasi da, ez duela hainbeste hotzik egiten, baina ni bostetan kaletik nebilen, eta ja da oraindik ere pixkatxo bat, atzokoarekin alderatuta, nire ustez gaur epelago dago egun, hori egia da, sumatzen da euri gutxiago egin duela, ez dago hain fresko giroa, baina, bueno. Bai, gainea hori, bakizu, euri egiten badu epelagoa da. Normala. Euri egiten badu apurrete epelagoa mantentzen da. Eta ikusiko dugu da, eta azte gudurako, zelan datoren, klaro, zuke, esan duzun modun, baina uteria datozela.
Eta nik uste dut bat baino gehiagok, nik uste dut bat baino gehiago hori etzaiola inporta gehiagi euria egingo duen ala ez, gero parranda egiteko, ez da? Aitzakia gutxi du jendeak ere festak direnean. Eta nik bakit, zuk ere jakingo duzuz, baina Tolosaldea inguruan jendeak ez du utxe egiten gainera, hori da urteroko egunik potenteenak izaten dira inguru hartan. Bai, famatu adibidez, inkluso hemendik ezagutzen dugu. Tolosako inautegien salma eta fama, noski, bai. Zu gerturatzeko asmoa duzu, Iñaki? Ez. Ez da ezegatik, baina, bueno, azte buduntan, bebai, auzoan gure diskrezioarekin eta gure txikitasunarekin, inautegia deko gube, bai, hemen. Auzoan, noski. Inauteri, auzoko inauteriak ere ondo daude, xumeagoak, baino lasaixagoak ere izango dira ziurrenik. Bai, gure auzoa oso personala denez, izango badago jende guztia esango du bere auzoa eta bere auzo personala direla, nik ere esaten dut nire auzoa engatik, baina, hemen deko gure auzoetako komisio, auzoetako inauterietako komisioa, antolatzen duena, auzoko talde desberdinak, tantxa taldea, gazte aizian taldeak, eta turbito taldea, eta, badaude talde batzuk antolatu, aman komunean antolatzen dabela, eta hemen dekogun berezitasuna da, hemen urtero erabakitzen dela gai zentral bat izatea, eta horren inguru izango da, inauteria, eta urten, urdina kolorea erabaki da, gai zentral bezala, eta, hori jakin da, gero norberaren imaginazioa da agintzen duena. Talde guztiek, ez, gehi berdina dute, baina gero bakoitzak urdinarekin lotuta dagoen zerbait aukeratu dezake? Hori da, jende guztia, ez bakarrik taldea, baizik auzotar guztiak. Esan dagoa, oso auzo berezia denez, oso egitartasuna eta autoantolakuntzaren tradizioa beti izan da oso importantea gure auzoan. Eta hori balore importantea da, mantentzeko eta zabaltzeko. Bai, ez guztiz garrantzitsua da, eta auzolana sustatu izateko gerora ere, bai festa eta elkarlana ere garrantzitsua da, baina arreta ematen esan duzun horrek ez denak urdinez, ze koloreagian antzeko izango da, baina mozorroak oso desberdinak izan daitezke, noski? Hori da, gero, eta limitazioak egongo dira edo ez, ez dakik, ni suposatzen dut, ez dakit, pitufoak agertuko direla, hainbat agertuko direla, baina auskalo, hortik hau bera, gero norberaren imaginazioa, edo norberaren irudimena izango da, malkoa zabaltzen duena. Eta hori da, guztiz bereziena, ikustea norberaren edo irudimena, noraino doan, hori da importantena. Nik uste dut sorpresa izango dela, ez? Jendeak ez du esan oraindik, ez? Ez mozorra izango duen. Ikusiko dugu, Ez duzuek kiniela moduko bat egin ere, edo asmatzeko? Hombre, ez, baina, esan dagoa, badaude gauza batzuk etortzen dira burua, eta, esan dagoa, ez da, segurazki, pitufoarena, agertuko dira batzuek, segurazki, abatabeko personaiak, ere, agertuko dira, sigur, baina, gero, auskalo, zer? Joda, igual ikusten oso bitxia gainera hori, gaina normalean gaia jartzen denean, ikusten ditugu betikoak, ez basamortua, edo eta jendeak jekez jantzita, edo bakeroak, eta lako izaten dira, baina kolorekin enuen inoiz entzun. Kolorearen adakau, beste guti batean adibidez izan zen, beldurra. Beldurraren inguruko gaia. Eta horrela, eta hauten, tokatu dena izan da, urdina kolorea. Eta hitz horrekin, a ber. Ea, ituruko gara eguraldira, eta ea, eguraldiona egiten dizuen hortik ere, noski. Bestela, urdin hori ez dakit nik uste pitufos doazenak bestela, pintura guzti hori bera joango da, baino... Ea nola bukatzen duten gero guztoko kaliek bestela, dena urdinez beteta, baino... Baina bai, espero da aguantatzea, ez da inak, nik ikusi dudanez, aurre ikuspenen arabera, justu aste buruan dator gainera eguraldiona. Bai, eta egun zentrala zapatua izango da. Larun bata izango da.
Eta gainera, bakarrik festa egitea dena ez denez, baita ere, aprobetxatzen, noski, eta gatzari buruz beti hitz egin behar dugunez, zapatuan ere, konzentrazio bat izango da, auzoan, Palestinarekin elkartasuna, mantentzeko, salatzeko, eta gazari buruz hitz egiten jarraitu behar denez, Gernika Palestina, auzoko Gernika Palestina taldearen aldetik, konbokatoria bat dago ere, bai, konzentra bat egiteko. Oso interesgarria hori, gainera ikusten dugu, nahiz eta festa egon beti dagoela aldarrikapenerako tartea, ez dugu laztu behar ere ez, gu gozatzen godan bitartean, dagoela laguntza behar duen jendea ez, eta beti ondo dago, ahotsa ez duten horiei ere, laguntzea ez, erakustarazten zein daen egoera hori, eta gure ez dakit, ondare parte hori ez, uzten ere, aldugun heinean, noski? Bai, hori dautasuna mantentzen duen, xarma hori mantentzen duena, ez da? Hori dautasuna hainbat gauzera eman behar da. Jaietan ere, autoantolakuntza erabili jaietarako, baina beti izan den moduaz, jaia, borrokaia bai, noski. Bai, ez festarako bakarrik, noski, bai, ez zinaki. Eskerrik asko, gaurko tartetxorengatik, espero dugu, ez hori egitea, denok urdin jarraitzeko, ez? Batez ere margotuak dauden horiek, oso ondo pasa asteburuan, eta asmatzen duzun, eta demoraldia bukatu zaiegon behingoz. A ber, gutxean ez, asteburuan auzoaz gozatuko dugu, eta gero, Tolosa daño ez, baina ikusiko dugu, igual atomen azteko matitzenean edo, igual, hori bai, aztu egin zaite. Mundakara urbiltzeko aukera digun. Bueno, Tolosa ez baino mundaka bai, zeu zer badaukago. Bai, mundakako atorrak ikusteko modukoa da. Oso ondo, Iñaki, asko gozatu asteburuan eta mundakan ere, asteartean, hortik oraindik heltzen digun, eguraldi honak, eta datorren astera arte, eskerrik asko. Venga, ondo izan ba. Agur. Agur, bai. Beno eta guraldi tertuliaren ostean berriz albiste helduko diegu eta zazpieretako sarreran aipatu dizuegun bezala Espainiako poliziak Sidenorrek pasaurin duen egoitzan bertaratu da astearte honetan auzitegi nazionalaren aginduz. Bizkaiko enpresak Israelgo estatuari altzairua saltzeagatik abian dagoen ikerketaren testu inguruan Jose Antonio Jainaga enpresako presidenteak joan den azaroan deklaratu zuen auzitegi nazionalean genozidian balizko konplize izatearen akusaziopean. Espainiako poliziaren iturriak baieztatu dutenez, epaiaren ekimenez eta isilpeko eginbide batzuen baitan egin dute aipatutako operazioa eta ondorioz ez da informazio gehiago zabaltzerik espero. Era berean, Sidenorrek berak baieztatu du polizia bertaratu dela, baina zehaztu du ez dela erregistro edo miaketa bat izan, informazio eskaera bat baizik, eta justiziarekin lankidetzan aritzeko duen konpromisoaren eredutzat jo du. Ikerketa honen barruan, Sidenorreko presidente Jose Antonio Jainagak inputatu gisa deklaratu zuen iragan azaroan, hain zuzen ere Forbes
zerrendan Espainiako estatuko 100 pertsona aberatsenetako bat zela jakin eta gutxira. Jainagak Audientzia Nazionalean argudiatu zuen Israelentzako altzairu salmentak eten egin zituztela Espainiako gobernuak debekua ezarri eta berehala, eta ondorioz aurretik egindako operazio ekonomikoak legezkoak izan zirela. Kasu honek, Kataluniako gobernuz kanpoko erakunde batek jarritako salaketan du jatorria, armak ekoizten dituen Israel Military Industries enpresari altzairua saltzeagatik, Espainiako gobernuari jakinarazi gabe eta dagokion erregistroan inskribatu gabe. Francisco de Jorge epaileak onartutako akusazioaren arabera 2024ko abuztutik 1207 tona altzairu bidali dira. Eta bestalde, Zabaiako espetxean preso zegoen 35 urteko gizonezko bat bere ziegan hil zen joan den ostegun goizaldean. Salaketa elkarteak ziurtatu duenez, bizpahiru orduz osasun arreta eskatu zuen arren ez zioten eskaini. 10 dira jada Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetan zendudako lagunak lakuak eskumena bere gain hartu zuenetik. Egoi Berategi. Familiak emandako eta salaketak bere webgunean argitaratutako informazioaren arabera, ofizialki eta autopsia jaso arte haren heriotza balizko pilotzeko baten ondorioz eman da. Hala ere, biek berretsi dute gizonezko honek 2 ordu eman zituela osasun arreta eskatzen bere ziegako komunikazio gaioaren bitartez. Espetxe funtzionarioek ordea, goizean ateak zabaldu arte itxaron beharko zuela adierazi omen zioten eta handik gutxira zendu zen. Hildakoa Bizkaian bizi ohi bikotekidea zuen eta baita 4 seme-alaba ere. Naiz harremanetan jarri da Lakuako Justizia Sailarekin eta honek Zabaiako espetxean emandako heriotza baieztatu du. Kontsultatutako iturrien arabera ez dago indarkeriazko heriotzaren zantzurik eta badirudi arrazoi naturalak daudela heriotzaren atzean. Hala ere, esandakoa autopsia egin beharko da gertatutakoa argitzeko iturri berberek zehaztu dutenez. Salaketak gaitzetsi du honakoa, ez dela kasu isolatu bat, ez da salbuespenezkoa ere. Izan ere, gogorarazi du elkarte honek 2021ean Eusko Jaurlaritzak espetxen eskumena bere gain hartu zuenetik, gutxienez 10 heriotza izan direla Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetan arrazoi ez naturalak tarteko. Zentzu honetan, espetxean osasun arreta eskasa, azalekoa, berantiarra eta eskuratzeko zaila izaten jarraitzen duela diote eta ez direla presoek askotan izaten dituzten arazo kronikoentzako baliabideak bermatzen, ez da erraztasunak ematen gaixotasun larriak dituztenen kasuan espetxetik ateratzeko. Gainera, heriotza horien inguruan familiekiko, gizartearekiko eta komunikabidekiko komunikazio ofizialik eza eta opakotasun sistematikoa kritikatzen ditu salaketak, baita fiskaltzak heriotza hauek ofizioz ikertzeko duen interes falta ere. Salaketak elkarretaratzea deitu du Zabaian emandako heriotza osalatzeko, datorren ostiralean izango da otsailaren 13an Andre Maria Zuriaren plazan eguerdiko 12:00. Eta 5 greba jardunaldi eta 4 orduko etenak deitu dituzte Amurrioko Tubos Reunidos enpresan. Greba egunek bat egingo dute enplegu erregulazio espedientearen negoziaketa egunekin eta etenak otsailaren 18 martxoaren 6 artean burutuko dira. Enpresak aurkeztu duen enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko Amurrioko Tubos Reunidosek greba deitu du otsailaren 17, 23 eta 26 zein martxoaren 4 eta 9. Honetaz gain 4 orduko lanuzteak egingo dituzte 9 egun desberdinetan. UGTko enpresa batzordeko presidenteak balioan jarri du enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko borrokarako bide orria martxan dutela. Proposamen honek ez du zerikusirik gela sindikatuak proposatu duen greba mugagabearekin. ESKak sindikatu abertzalearen proposamena babestu du, proposamen irmoa dela aldarrikatuz. ESK sindikatuak gogora ekarri du ere 2021 urtean langileak beste altzairutegin indartsuago batera leku aldatuko zituztela iragarri zela, edota 2023an hidrogenoaren garraio eta produkzioaren sektorearentzako tutuetan kokatu nahi zutela enpresa.
Eta elak salatu du Volkswageneko zuzendaritza eta UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak plantillari xantaia egiten ari zaizkiola lan ikuskaritzaren eta lan arloko epaitegiaren ebazpenak ez aplikatzeko. Ebazpen horiek kontratazioaren arloko legedia betetzera behartzen dituzte. Gogorarazi dutenez lan ikuskaritzak elaren salaketa baten ondoren behin-behineko 156 kontratu atzeman zituen lege iruzurrean eta 93 kontratu mugagabe egitera behartu zuen enpresa. Elak nabarmendu du UGTek eta Komisiones Obrerasek zuzendaritzaren alde izandako jarrera agerian geratu zela epaiketan. Jarrera hori ez dator bat bi sindikatu horiek Martorelleko Seat lantegian izan zutenarekin, diskriminazio hori errefusatu baitzuten. Ebazpenak betetzeko epe bat zuten lan ikuskaritzarena urtarrilaren 30 baino lehen egin behar zen. Hala ere, nabarmendu duenez enpresak UGTrekin eta Komisiones Obrerasekin batera plantillari xantaia eta mehatxatu egitea erabaki dute. Elak salatu du halaber Nafarroako gobernuak ez duela ezer egin egoera horren aurrean. Eta Debusek Donostiako autobus enpresako langileek mobilizazioa egin dute euren lan baldintzetan hobekuntzak eskatzeko. Bidaiari kopuruak nabarmen gora egin arren plantilla ez delako indartu. Muturreko egoera batera heltzen ari direla ohartarazi dute. Labek azaldu duenez, Debus 29 milioi bidaiari erregistratu zituen 2023an eta 2025an 33 milioi alegia. Inoiz baino bidaiari gehiago izan zituela aurreko urtean. Sindikatu abertzaleak ohartarazi du 2 urtean 4 milioi pertsona gehiago garraiatu arren langileen baliabideak berdinak izaten jarraitu dutela. Horregatik lan baldintzetan hobekuntzak eskatu dituzte, hala nola lineak burutu alizateko egiteko denbora tarte errealistak. Aldarrikapen hauei tiraka otsailaren 17 deitu du Debuseko langileek elkarretaratze berri bat Donostiako udaletxearen aurrean 12etan. Eta 84 langile hil ziren lan istripuz pasaden urtean eta ia 700 azken 10 urteetan. Laneko arriskuak eta prebentzio falta salatu dituzte Lab, ESK, Esteila, Sene Etxelde eta 3 sindikatuek eta patronalaren zigorgabetasunarekin amaitu dezaten esegitu diete gobernuei. Itxaso Leon. Lan arriskuen prebentziorako legea indarrean sartu zenetik 30 urte bete diren egunean, aipatu sindikatuetako ordezkariek agerraldia egin dute Bilbon Euskal Herrian istripuen kopurua etengabe ari dela handitzen ohartarazteko. Esan dezakegu 30 urte beranduago porrot baten aurrean gaudela, lan osasunaren datuak ikusita. Izan ere 2025 honek sindikatuok arakatutako datuen arabera 84 hildako lan istripuetan hildako utzi ditu Euskal Herri osoa. Nabarmentzekoa da sindikatuko ordezkariek emandako zifra azken hamarkadako altuena dela. Hauetatik 50 Euskal Autonomia Erkidegoan hil dira, 29 Nafarroan eta 1 Ipar Euskal Herrian. Azken laurak atzerrian edo itsasoan hildako euskal langileak dira. Sektorei dagokienez nabarmendu behar da besteak beste hildakoetatik 22 garraiolariak zirela, 16 industriako langileak, 12 eraikuntzakoak eta 3 basolanetakoak besteak beste. 84 hildakoetatik 25 istripu ez traumatikoak izan dira. Lanak eragindako erritmoa, ratioek eragin zuzena dutela egoera guzti horietan. Beraz, horren inguruan azterketa eta hausnarketa eskatzen diogu administrazioari eta neurriak implementatu izala. Jakinik gainea arrisku psikosozialen prebentzioa dela gutxien egiten dana. Gero eta nabarmenagoak dira lanak eragindako arrisku psikosozialen eraginak langileen osasunean, eta bai estresa, lanak eragindako erritmoa, ratioek eragin zuzena dutela egoera guzti horietan. Beraz, horren inguruan azterketa eta hausnarketa eskatzen diogu administrazioari eta neurriak implementatu izala. Jakinik gainea arrisku psikosozialen prebentzioa dela gutxien egiten dana enpresen esku. Prekarizazio honen isla gisa Fiteroko kasua aipatu dute 2025ko martxoaren 5ean, 4 pertsona hil ziren bertan, 2 kamioik aurrez aurre talka eginda. Sindikatuek beren afiliazio saren eta komunikabideen bidez izan dute heriotza hoien guztien berri, baina gehiago ere izan litezkela nabarmendu dute administrazio publikoek emandako datuak ez baitira gardenak. Informazioaren aria.
Eta goizeko 7:00 diren honetan, gaur naiz eta garak dakarten editorialari begira jartzeko unea iritsi zaigu. Lerroburua, kartzela nekez da bateragarria osasunarekin. Kartzela nekez da bateragarria osasunarekin. 35 urteko preso bat hiltzen Zaballako kartzelan ziegan pasaden ostegunean, salaketak salatu duenez. Alarguna eta 4 seme-alaba utzi ditu. Elkartea kasuaren berri emateko erabili zuen oharrak dioenez, interfonoaren bidez 2 edo 3 ordu lehenago osasun arreta eskatu ondoren hiltzen. Hala ere, ez zioten une honetan arreta eman, baizik eta gelaiske ireki arte itxaroteko esan zioten. Hori erabakigarri izan da, eta justizia sailak argitu behar du. Heriotza arrazoi naturalengatik deskribapena nekez egokitzen da, hartatu gabeko sorospen eskari bat egon daiteken kasu batera. Nola nahi ere, espetxetan eta kartzelatik kanpo alabeharrak egon arren, presoen osasuna espetxe agintaritzaren ardura da. Burdinezien arteko heriotza oro, neurri handiago edo txikiagoan, osasunaren sustapenarekin bat etortzeko zaila den zigor sistema baten porrota da, espetxe ereduen artean alde handiak egon arren. Ildo horretan, zifrak testu inguruan jartzea komeni da. Gasteizko gobernu 2021 batean, espetxen eskumena hartu zuenetik, 10 pertsona dira Arabako espetxean, gehiegi dira jakina, baina ez da ahaztu behar 2021an soilik 6 izan zirela, eta aurreko urtean 5, beti termino erlatiboetan eta estatistikoetan egoerak hobera egin du Lakuako administrazioan. Horrek ez du esan nahi presoen baldintzak eta osasunerako sarbidea nabarmen hobetu beharrez zirenik. Heriotzaren berri eman zuen oharrean salaketak osasun arreta defizitarioa salatu zuen, batez ere patologia duala, sufrimendu psikikoa, kontsumo problematikoak edota gaixotasun kronikoak dituztenengan. Espetxeak presoen osasun egoera okertu baino ez du egitean, eta hori kontuan hartu beharko litzateke, bitartean Lakuak preso hoiekin gertaturikoan argitu behar du. Egon daitezkeen akats guztiak antzeman behar ditu eta horrelako zerbait berriro gertatzeko aukera minimizatzeko bitartekoak jarri behar ditu. Eta editoriala entzun ostean azalei begirada emateko tartea iritsi zaigu ere. Eta etxetik hasiko gara egunero egiten dugun bezala, gaurko garako lerroburua, muere un preso de Zabala tras requerir atención sanitaria da. Azaleko argazkian tubos reunidoseko amurrioko fabrikako langileen irudi bat da nagusi gaurkoan. Berriaren kasuan titularra honakoa da, makina erremintak 2025 zapore gazigozoarekin amaitu zuen eta 2026an ere urte zaila espero du. Argazki nagusian Toni Kuña eta Gladys Giraldo kontrapunto kolektiboko kideak ageri dira. Deiak berriz tubos reunidosen gaineko lerroburua dakar gaurkoan. El gobierno vasco implica al español en las medidas para hacer viable a tubos reunidos. Azaleko irudian Sidenor enpresako langileak poliziaren agentekin gurutzatzen ikusten dira enpresa metalurgikoaren sarreran. Bestalde, Noticias de Gipuzkoak Euskadi se prepara para grandes incidentes de ciberseguridad. Ekarri du titularrera, azalera karretako irudiak realaren entrenamendu baten irudia dakar. Diario de Noticiasek, solo 896 de 7.321 superan la primera prueba de OPE de administrativo ekarri du, titular bezala. Azalera, argazki nagusian, minbiziaren aurkako Espainiako elkarteak saridutako ikerlari nafarrak ageri dira. Diario de Navarrak irudi bera dakar, baina titular desberdina. Los robos con violencia aumentan en Pamplona un 40% durante el último año, da gaurko lerroburu. El Correoren kasuan honakoa da gaurko titularra, la cofradía calcula que la alubiada costará entre 5 y 7 euros más por San Juanero. Azaleko argazkira honekin lotutako irudiak argi dute kofradiako presidentea ageri da bertan. Eta azkenik, el diario Vasco, la entrada del Alavesa Vital Ayesa eleva la presión para llevarse la sede de Gipuzkoa, dakar lerroburu. Azaleko argazkian, realzaleak San Mames aurrean ageri dira. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean.
Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu. Zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, naiz irratian. Informazioaren aria, naiz irratian. Hoy en mi ventana brilla el sol, el corazón se pone... Egun honen zule goizeko 8 gutxi emateko eta eguneroko tertuliarekin hasi aurretik Iker Gurrutxaga lankideak gaurkoan ekarri digun abestia entzungo dugu eta Ikerrek bidaletako audioa ere abestiaren inguruan aipatzen digula esango nuke. Aurrera, Joar. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz, gaur astazkena, gaur kopako finalerdia izango dugu naiz irratian eta horren ondorioz, gaur eguerdia musikariarik errepikatu bat izango duzu, Eta gaur ekarri izan kantua, Jon eta Aitor Sarasuaren fauna txiki bat bertso berritan izeneko lanetik ateratzen dut. Asteburuan bertsotan murgilduta ibili ginen, eta bertsotan murgilduta ibili ostean, bertsotarako doinu bat ekartzea pentsatu dut. Zergatik hau, baduelako unkidura berezi bat sortzeko gaitasuna kantu honek, eta Ursusti Betanus izena du, eta bakarkako gaietan eta aritzeko eta doinu dotorea delako. Eta besterik gabe, gaurko honetan goxotik hasteko aukera ematen duelako. Esan da ezela, 95ean atera zen, fauna txiki bat bertso berritan deituriko lana, eta bertatik ateratzen dugu, kantu hau, Ursusti Betanus, Jon eta Aitor Sarasuarena. Aspaldi hartz bihurrion lilura, izerdiotzez hurbiltzen ginen buru ilun lurruntsura. Hainbeste maite genuen tontor, sakratuaren itxura, hurbilta urrun haizez gordea, begira beti zerura. Gizonik inoiz iritsietzen, toki bakarra zen ura, toki bakarra zen ura. Gutizigune bihurtu oidu, gizonak leku ederra, gure mentira ere sartu
sartu zen azal zuri begizierra. Konkistarako abila bezain, otoitzerako alferra. Mendi magala bihurtuz bere, irrikatokian gerra. Sokaz taburniz prantatu zuen, gailurren kontrako gerra. Gailurren kontrako gerra. Gailurrei gerra irabaztea, omen da marka itzela, bitxamponekin morroi harturik, hemengo gizon zimela. Zeinek lehenago ta sarriago, horixe jolas krudela, bide hau. Bueno, entzun dugu asteazkena ondo hasteko abesti hau, eta orain bai ekingo diogu tertuliari, 10 minutuko tartea izango dugu besterik ez, baino nire alboan dut hemen estudio nagusian Ireia Kanbra eta telefonoz beste aldean dugu ere, Oñaz Aizpuru, egunon? Egunon, kaixo. Zer modu zaramatzu astearen erdialdera iritsi izte hau? Bueno, neketxu ez, pixkat edo? Asteko 3. eguna da. Eta bai, luze egin zait. Baina, ni moderatzailea naiz gaurkoan, baina niretzat 5. eguna, asteko, bai. Bueno, baina zeuruz izatoz, claro. Desiatzen nago, bai, ostirala iristeko, baina... Etorriko da, lasa, etorriko da. Ez da zer falta, dena, baikorrak izan marko gara. Hori, bestela... Ez gara iristen bezala, ostirala. Bueno, gaurkoan ez dakit, ez da zer ekarri duzuen egia esan, tertuliara, espedu gehikitzikagarriak izatea. Ni, aipamen bat ingo, eta negu jokoar olimpikoak dabiltza, bakizuta hasi diela. Esango dugu entzuleai Iñigo Asensio, bigarren kafeko gure lankidea, bat bastimekin de ibiltzen dela, eta, bueno, kasu honetan, handa hola eta sartuko dela ordu bete inguruan gurekin. Honekin lotuta ez dakit irakurri zuten albistia, ni balakoetan sartzen az ikusten, trampari badon, dopaje badon, ez, beti hola, lako gauzak, ez, gauza interesanteak ikustera, ez? Gauza interesgarra, eta ikusi nun, dopajeak lotuta, hauek salto luzea egite dituzten kirolariak, eskiatzaileak. Bai. Bueno, kontua, hauek eramate dute olako likra bat oso pegatua, ez, aerodinamikoki, eta, ez, horrekin lotuta. Eta, ba, omen, ekipo batzuk edo talde batzuk bere zakilean sartu dute azido hialuronikoa zakila honditzeko. Benetan. Eta horren bidez salto luzeago egiteko. Omen, 3 zentimetro honditzuta, esaten dela, 2 edo 5 metro gehiago salto egiteko. Benetan, ostras. Hori aerodinamikoa da, nik uste duen kontrako izango zela, ez? Resistentzia egingo zion, edo... Ba, ikusten dan ez. Trajeak ematen duen super... dutela. A ber, Oñatz? Mozte egiten da. Bai, dago konexio arazotxo bat dugu. Nik behira, uste nuen, nik entzundan eukan, noizbait deskalifikatu izan direla, eta esango nuke... Eta horrekin dabiltzaztela, uste da. Rekuperatu dugu. Bai, ez? Ez dizugu ez dela entzun, Oñatz. Bale, ez, omen, entzun den, kontua dela, zakila honditziakin, pisua honditzeaz gain, neurriak honditzen diela bere trajeanak, eta orduan, metro batzuk luzeago egitea horrek usten dutela. Nik, begira, entzundan eukan, uste nuen esango zenuela zerbait trajearekin zer ikusia zuena. Klaro, bai, badauka zer ikusia, baina bestera batean. Nik entzundan eukan, jendea deskalifikatu izan dutela, ezakitzen jantzia estuagoa edo zabalagoa egiteagatik, zure neurrikoa ez egiteagatik, eta horrek aerodinamika ezberdina ematen dizunez, horregatik entzun izan dut deskalifikatuak izan direla. Orain, kasu hauen eukan entzun da. Nik uste dutenak ez duela balio irabazteko egia zan, Ni joko doita egon manintzerez, ez dakit nintzak eusartuko nik uste, baina ez dakit, jendeak irabaztegatik edo zer gauza egiten duela ikusi dezakegu. Bai. No,
Eta hau ikusita, bitxikeria ikusita, asteazkena ondo azteko, astearen herrialdera ondo iristeko, ez? Esan dugun bezala ezagitireia zuk ere beste zer duzun. Ba, nik egia esan, gauza bitxi bat ekarri dut ere, baina ez dauka zer ikusi asko oinatzek esan duenarekin. Bueno, gauza izan da, niri pila gustatzen zaizkit ikerketak, orokorrean. Eta gustatzen zaizkit gainera ikerketa arraroak. Eta ikusi dut hau eta iruditu zait pixka arraroa. Bueno, gauza izan da, COVID-etik ona geroz eta gauza gehiago ikertzen ari dira, virusekin zer ikusi daukatenak eta kutsatzearekin zer ikusi daukatenak. Eta ikusten denez azken urtetan ari dira pixka bat aurrera ematen ikusteko ze perfil diren superkutsatzaileak eta nola ekidin hori. Gauza izan da, Melbourneen egin dutela hori ikerketa bat jakiteko nor diren superkutsatzaileak eta ze perfil daukaten. Eta ikusi dudanean ikerketa esan dut, ostras, konplejoak sortzeko ere balio dute ikerketek, esan dute, alde batetik, superkutsatzaile tipikoak direla 40 urtetik orako gizonak, horrela orokorrean utzi dute, 40 urtetik orako gizonak. Ez dago perfil konkretua hortan, ez? 40 urtetik orako gizonak. Bai, horren atzean aurkitu dituztela arrazoi biologikoak, baina bai, orokorrean 40 urtetik gorako gizona baldin bazara, superkutsatzailea izan zaitezke asko zerrexago. Horretik, grazia egin dit, esan dudala, 40 urtetik gorako gizonak, gutxi ez dira, ordan, bale. Beste faktore bat zen, ozen hitz egin, kantatu edo aserretzen bazara, aukera gehiago dauzkazula ere kutsatzeko. Orduan, horre jende asko deskartatzen da. Eta bitxina iruditu zaidana, eta horregatik esan dut, konplejoak sortzeko ere erraixa izan daitekela, TK edo P ozen ahozkatzen badituzu, da fuerte ahozkatzen badituzu, hau da, Euskalduna izatera zela, ROS OE fuerte ahozkatzerekin. TK eta P bezalako soinuak indarrez ahozkatzen badituzu, 10 milioi aldiz virus gehiago bota ditzazkezu normal ahozkatuko bazenitu baino. Bitxikeria bada, hortan bandator ikerketa arraroa baino, nik kontatu nahi zoruan oso kutsatzaia naizela. 40 urtetik gorako izatea falta zaiduzerik ez, baina beste guztiarekin ozen hitz egiten dut, gero ere Pamplona, ez dakit, esan ditugun horiek, ez dakit. Eski gainera esango nuke, Euskaldunok orokorrean badaukagula, ez dakit, behar bada ahozkatzerak orduan gauzak fuerte ahozkatzen ditugula, eta TK eta P badira zerbait gure errea bezala, ez, berezgarria. Orduan, uste dut oso erreixa dela kutsatzen ibiltza, ez dakit. Ni oso kutsatzea izango naiz. Ez dakit oinatzor daukagun, ez ezta? Vale, bueno. Baina, tapearen ez dakit, baina errearena oso gurea dela, eta jendeak esan izan digu, eta adiez niri ontan pasatzait, lanean nebilera, eta Kataluniako emakume batek iritz egiten nahi nintzela, gaitu zidan, hemengoan nintzen beteak iritz baiez, esan zidan, enuela azentorik. Ez dira zitze egiterakoan, enuela euskaldun azentorik. Ostras. Ez dakit, aian jendeak ikustetik film hauek kotxe apellidos baskos eta horrelakoak. Bai, klaro, horre estereotipoak sartzen dira, bai. Denok hitz egiten dugula, eta guk, nik uste gure artean ez gara konturatzen ere ez. Ostras, baina zuri etzaizu gertatzen, imaginatu, erderaz audio bat bidali, gero entzun eta esan, ai ama, zelotxa. Igual, denetan ez, baina gero ikusten duzunean, erre bakar bat. Bai. Amasi baino, erre bakar batean juten zaizu pixka bat, eta hor ja. Eta nik uste, asko nabaritzen dela ere, denok egiten dugula nik uste. Eta manez baino, erderakadak botatzean ere, nabaritzen da, erderakada hori ahoskatzen dugula. Ze, nik uste gure hizkuntzan ez dela inbeste sumatzen da gure artean, baina esan dakoa, erderara joatean gero berriro erderakadekin asko nabaritzen da. Bai, eta niri askotan gertatzen zait azentoak ipintzerako orduan. Edo nahi gabe euskalduntzen ditu dala erderati datozen hitzak. Ni piat gertatzen zait eskaiera hitzarekin, nik erderaz eskaiera esaten dut. Begira. Goazen, vamos a subir eskaieras. Nik horrela esaten dut, orduan askotan nire gurasek pare egiten didate normala den bezala, baina daude hitz batzuk niri ja horrela geratu zaizkidala, eta ezin ditut aldatu, eta horrekin esaten zu, hau minimo euskalduna da. Barneratuta daudela. Bai. Eta hori, TK eta Perekin ere berdina gertatzen da. Uste dut guk badirela
ezakit, indarrez auskatzen ditugun soinuak, eta honekin ere begiratu behar badugu, ea kutsatzaia garen ara ez, uste dut ja pixkat ekstremoetara iristen ari Nik ez garela. dugu jakin nahi, badakit Ez, ezta? kutsatzaian Vale. ez zela, beraz, Ba, isildu egingo naiz. badugu denbora, eskerrik asko albiste txarrengatik, Ez emategatik niri horregatik. gintzat, iraia. Astazken alaitzeko. Eta emango diogu ipullari tartea, eskerrik asko eta gero arte. Gero arte. Beltzane. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Aspaldiko denboretan, mutil gazte bat bere gurasoekin bizi omen zen baserrian. Pobre jaio, pobre bizi, oso etorkizun iluna zuen aurrean. Handitu zenean, honela esan zio mutilak amari. Lan bila irten nahi dut ama, munduz mundu. Amak nahigabe handia izan zuen, baina zer egin? Hala ezin zuten jarraitu. Ogi erdi bat zorroan sartu eta lase bidali zuen semea. Negarrez agurtu zuten gurasoek. Egun osoan joan eta joan, baso batera iritsi, eta zorroko ogia jaten hasi zen erreka bazter batean. Emakume eder bat agertu zitzaion errekaren beste aldean. Zer zabiltza gazte? Lan bila, etxea utzita. Jatekorik baduzu niretzat? Hauxe, besterik ez, tori erdia. Bueno, zatitxo bat azki dut. Jan zuten bada biek, eta errekatik edan zuten. Ez alduzu beldurrik ematen oianak? Galdetu zion emakumeak. Arrisku handiko bazterrak dira hauek. Zer egingo dut ba? Beste aukerarik ez daukat. Nik badakit hemengo berri. Bada ez bada, tori makillatxo hau. Eraman zeurekin, beti. Ez utzi inon. Estualdiren bat duzunean, ez zara bakarrik egongo. Makila eman, eta berehala aienatu zen emakumea. Zutitu? Eta berriro ekin zion bideari mutilak. Ibili eta ibili, neska gazte beltzaran bat topatu zuen. Ura ere bakarrik. Nola duzu izena? Beltzane deitzen didate, eta neure ilobira noa. Ilobira? Hain gazte eta osasuntxu? Ordu erdi barru, eren sugeak iren txiko nau. Gaur nire aldia da, enauzu berriz ikusiko. Zurekin joango naiz? Hobe ez, hari berdin dio bat jan ala bi jan. Beste zerbait egin ondugu Beltzane, zure ordez joango naiz. Ez da inola ere, niri egokitu zait. Mutila etzen Beltzanaren ondotik aldentzen. Neskak begi ertzetik begiratzen zion, pozik, baina zaminez ere bai. Erensugearen leize beldurgarrira iritsi zirenean, zoaz mesedez erregutu zion neskak, nirekin batera galduko zara. Fida zaitez nitaz, Beltzane. Ez da inor bizirik itzuli hemendik. Eta une hartan, horro ikaragarri bat irten zen lurraren zabeletik, eta oianeko zuaitzek dardar egiten zuten. Argi gorri urdin bat ikusi zuten, erensugearen ahoko suaren errainua. Eta berehala hiru buruko erensuge beldurgarria agertu zen. Mutilak, makillatzoaz, jo zuen buru haietako bat, marru ikaragarri batekin, beste buruak besoa jan nahi izan zion mutilari, baina makillatzoaz jo zuen ura ere, eta berdin hirugarrena. Arnazari gabe erori zen erensugea. Beltzanek eskuak buruan zeuzkan, beldurrez bezain harriturik. Mutilak erensugeari hiru buruak moztu zizkion. Gero, mihiak ere moztu, eta zorroan gorde zituen. Neska etzen gauza ezer errateko, ametsa iruditzen zitzaion ura guztia. Mutila, neskaren aurrean makurtu zen, neskak jantzirik zeuzkan hiru gonei zerrenda bana mozteko. Gero, agur esan, eta bere bidea jarraitu zuen.
Jaitsi zen Beltzane erregearen jauregira, eta aita irten zitzaion, aiene, bizirik zatoz, mutil gazte bat agertu da, eta herensukea hildu. Non da gazte hori? Joan eginda, eta izenik ere ez diot hartu. Hainengoen izuturik eta harriturik? Erregeak festa handi bat antolatu eta bazter guztietara aldarri bat bidali zuen. Herensugea hilduen gazteari sari handi bat emango diot, ager dadila! Saria jende askok nahi zuen, baina nola erakutsi herensugea hil zutela? Halako batean, artzain bat agertu zen jauregian. Nik hil nuen herensugea, nola dakigu hori? Onaren burua. Basoan zebilela topatu baitzuen herensugea hilik eta 3 buruak mozturik. Haietako bat hartu eta jauregian agertu zen. Zatoz gurekin eta izango duzu zer jan eta zer edan, esan zion erregeak, eta bihar sariarekin itzuliko zara etxera. Baina handik gutxira egurgin bat agertu zen. Nik hil nuen herensugea. Nolatan ba hori? Galdetu zion erregeak. Onaren burua. Egurkinak ere topatu zuen herensugea, inondik ere. Eta beste buru bat hartu. Harritu zen erregea, baina hari ere zartzeko esan zion. Zatoz gurekin, eta izango duzu zer jan eta zer edan, eta bihar sariarekin itzuliko zara etxera. Eta zer eta handik pizka batera, ikazkin batek jo jauregiko atea. Nik hil nuen herensugea? Nola dakigu hori? Galdetu zion erregeak. Onaren burua. Zatoz ba gurekin, eta izango duzu zer jan eta zer edan, esan zion erregeak. Hari ere. Eta bihar sariarekin itzuliko zara etxera. Beltzane, larri zegoen. 3 haien artean, ez zegoen bera salbatu zuen mutila. Erregeak ere ez zekien zer egin, baina aurrera jotzea erabaki zuen. Bitartean, mutila basoan zebilen, eta nekazari baten ahotik jakin zuen festa handi bat egiten ari zela herriko jauregian. Banoa neu ere, erabaki zuen mutilak. Festaren erdian, herri guztia bildu zuen erregeak. 3 gizon agertu dira, herensugea hil zutela esanez. Bat, aukeratu behar dut saria emateko, baina nola jakin 3 zeinek hil zuen herensugea? Jendea izilik zegoen. 3 gizonak ere bai. Beltzane berriz burumakur, triste. Une hartan, ahots bat altzatu zen isiltasunaren erdian. Nik hil nuen herensugea! Ai, 4. bat ere badugu, erregeak. Beltzaneri punpaka hasi zitzaion bihotza, ahots hura entzunik. Pizkanaka hurbiltzen ari zen mutil gaztea. 3 buru horiek badute mingainik? Buruak ekartzeko agindu zuen erregeak, mingainak moztuta zeuzkaten, eta ze jantzi zeraman Beltzanek herensugearen aurrean, galdetu zuen berriro mutilak. Beste 3 gizonek izilik jarraitu zuten. Mutil gazteak 3 mingainak atera zituen zorrotik. Beltzaneri begira. Neskari irribarre gozo bat agertu zitzaion ezpainetan. Eta ona hemen, 3 oial zatitxo, Beltzanek sonian zeramatzan 3 gonen zerrenda bana. Jendeak harridurazko asperena egin zuen. Eta gero, txalo zartaka hasi ziren denak. Handik gutxira, mutil gaztea, gurasoei nahi adina ondasun bidali zien. 3 gezurtei dagokienez, jasoko zuten zigorren bat, baina horretaz, inork ez daki ezer. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa.
Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Zaballako espetxean preso bat hilda osasun arreta eskatu ostean. Lakuako presondegietako eskuduntza hartu zenetik hilden 10. laguna dau. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzule. Familiak emandako eta salaketak bere webgunean argitaratutako informazioaren arabera ofizialki eta autopsia jaso arte haren heriotza balizko bihotzeko baten ondorioz eman da. Hala ere, biak berretsi dute gizonezkonek bizpahiru ordu eman zituela osasun arreta eskatzen bere ziegako komunikazio gailuaren bitartez. Espetxe funtzionarioek ordea goizean ateak zabaldu arte itxaron beharko zuela adiazio menzioten eta handik gutxira zendu zen. 94 langile hil dira lan istripuan iragandeen urtean eta ia 700 azken 10 urteetan. Laneko arriskuak eta prebentzio falta salatu dituzte LAB, SK, Steyla, Sene Etxalde eta 3 sindikatuek eta patronalaren zigorgabetasunarekin amai dezaten exigitu diete gobernuei. Sektoreei dagokienez, nabarmendu behar da besteak beste hildakoetatik 22 garraiolariak zirela, 16 industriako langileak, 12 eraikuntzakoak eta 3 basolanetakoak besteak beste. 84 hildakoetatik 25 istripu ez traumatikoak izan dira, Inko Iriarte, LAB sindikatua. Enpresa lanak eragindako erritmoa, ratioek eragin zuzena dutela egoera guzti horietan. Beraz, horren inguruan azterketa eta hausnarketa eskatzen diogu administrazioari. Bestalde, 5 greba jardunaldi eta 4 orduko etenak deitu dituzte Amurrioko Tubos Reunidos enpresan. UGTko enpresa batzordeko presidenteak balioan jarri du enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko borrokarako bide horria martxan dutela. Eta Imanol Pradares lehendakariak babesa agertu die Tubos Reunidoseko langilei zuzendaritzak 301 langile kaleratu nahi dituela baieztatu ostean. Gaur 301 pertsonez eta haien familiez ari gara. Oso kezkatuta dauden 100 herrikide eta eskualde oso bat. Aiaraldea. Une zaila hauetan, alboan gaituzue, alboan duzue zuena den gobernua. Inork ez du horrelako. Beste bi hautagai Nafarroko hauteskundetan UPNeko zerrendaburu izateko. Leian izango dira Cristina Ibarrolarekin, Juan Ángel García Roig eta Diego Calderón Fernándezek beraien hautagaitzak aurkeztu dituzte. Aukera gehien dauzkan hautagaiak Cristina Ibarrola da. Hautagaitza aurkeztu berri duten Juan Ángel García eta Diego Calderón ardurarik gabeko oinarriko militanteak dira eta alderdiaren herriberako sektore kritikoak hautagaia ez aurkeztea erabaki du. Eta neko handuezak onartu du atxilotuen jatorriaren berri emateak xestra eragiten duela Eusko Alderdi Jeltzalearen baitan. PSeko idazkari nagusiak esan du, jeltzaleek PPren gertukoen bozak mantendu nahi dituztela. Muy probablemente porque quieran hacer un discurso que les permita sostener una serie de votos que están más pegados al Partido Popular o a la derecha que otra cosa. Asilo eskaria egiten dutenak azkarrago Europatik kanporatzeko erreforma onartu du Europako Parlamentuak. Italiako deportazio eredua kopiatu du nolabait eta modu horretan migranteek harremanik ez duten 3. lurralde batera kanporatuko ditu. Horretarako kanporatua izateko herrialde seguruen zerrenda egingo du. Eta kirol kontuetan gertatzear dena izango da garrantzitsuena gaur Atletik eta Realak gau honetan jokatuko dute Samamesen kopako semifinaleko lehenbiziko norgehiagoka, bi taldeak apirilan Kartujara heltzeko asmoarekin eta aukerekin derbi bizia izatea espero da. Naiz irratian goizeko 9 gutxitatik aurrera saio berezia izango duzue partida zuzenean jarraitzeko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada Lander aipatzeko jazoerarik? Aipatzeko dugu ohiko autopilaketak direla Bilbo inguruan Leioa, Barakaldo eta Galdakaoko sarreretan. Eguraldiari dagokionez, xehetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Asteazken honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizean hodei dezente izanagatik zeruan nahiko ateri utziko dio, naiz eta Pirinio inguruan ez den baztertu behar zaparrada txikirin bat edo beste botatzea. Ondoren eguerditik aurrera zaparradak ugaritu egingo dira, eta hartxalde partean fronte ezberdinek eragingo gaituztenez giro ezegonkorra nagusituko da. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira azkar batean, euri gehiago botako du Kantauriar isurialdean, eta bereziki kostaldetik gertu, eta gainera tarteka oraindik zaparrada mardu xamarrak botako ditu. Gau partean, badirudi, atertzeko joera hartuko duela. Ego mendebaldeko haizea arro xamar ibiliko da, azken orduetan zakartuz, bereziki lurraldean mendebaldean, temperatura minimoek gorraka jarraituko dute eta goiza epela izango da, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz bera egingo dute, Kantauriar isurialdean 14 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurian 13 eta 15 gradu bitartean, temperatura freskoenak urte sasoionetan ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira,
altuenak aldiz, kostaldean. Jorroizpurua teknikan, otsailak 11 da asteazkena. Informazioaren aria. Bost greba jardunaldi eta 4 orduko etenak deitu dituzte Amurrioko Tubos Reunidos enpresan. Greba egunek bat egingo dute enplegu erregulazio espedientearen negoziak egunekin eta etenak otsailaren 18 eta martxoaren 6 bitartean burutuko dira. Enpresak aurkeztu duen enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko, Amurrioko Tubos Reunidosen plantak greba deitu du otsailaren 17, 23 eta 26 zein martxoaren 4 eta 9. Honetaz gain, 4 orduko lanuzteak ere egingo dituzte 9 egun ezberdinetan. UGT-ko kidea den enpresa batzordeko presidenteak balioan jarri du enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko borrokarako bide horria martxan dutela. Proposamen honek ez du zerikusirik, ela sindikatuak proposaturiko greba mugagabearekin, esekak sindikatu abertzalearen proposamena babestu du, proposamen irmoa dela aldarrikatuz. Eta eseka sindikatuak ere gogora ekarri du 2021 urtean langileak beste altzairutegi indartsuago batera lekua datuko zituztela iragarri zela, edota 2023an hidrogenoaren garraio eta produkzioaren sektorerentzako tutuetan kokatu nahi zutela enpresa. Testuinguru honetan ere, Imanol Pradales lehendakariak babesa agertu die Tubos Reunideseko langilei zuzendaritzak 301 langile kaleratu nahi dituela baieztatu ostean. Gaur 301 pertsonez eta haien familiez ari gara. Oso kezkatuta dauden 100 herrikide eta eskualde oso bat, Aiaraldea. Une zail hauetan alboan gaituzue, alboan duzue zuena den gobernua. Inork ez du horrelakorik bizitzea merezi. Era berean batasuna eskatu du egoera zail honen aurrean eta egoerari konponbidea topatzeko denek zentzu berean arraun egitea beharrezkoa dela esan du. Eragile guztiek elkarlanean aritu behar dugu enpresa proiektuaren jarraipena eta bidegarritasuna bermatzeko. Helburu garbi batekin, Tubos Reunidosen etorkizuna eta enplegua ziurtatzea. Egoera gainditzeko guztiok norabide berean arraun egin behar dugu. Zuzendaritza, langileak, hornitzaileak, hartzekodunak eta erakundeak. Zaballako espetxean preso zen 35 urteko gizonezko bat bere zigan hiltzen joan den ostegun goizaldean, salaketa elkarteak azaldu denez, bizpahiru orduz osasun arreta eskatzen egon zen, baina hau ez zioten eskaini. 10 dira jada, EAeko espetxetan hil diren pertsonak lakoak eskumena bere gain hartu zuenetik. Egoi Belategi. Familiak emandako eta salaketak bere webgunean argitaratutako informazioaren arabera ofizialki eta autopsia jaso arte haren heriotza balizko pilotzeko baten ondorioz eman da. Hala ere, biek berretsi dute gizonezko honek 2 ordu eman zituela osasun arreta eskatzen bere ziegako komunikazio gaioaren bitartez. Espetxe funtzionarioek ordea, goizean ateak zabaldu arte itxaron beharko zuela adierazi omen zioten eta handik gutxira zendu zen. Hildakoa Bizkaian bizi zen, bikotekidea zuen eta baita 4 seme-alaba ere. Naiz harremanetan jarri da Lakuako justizia sailarekin eta honek Zaballako espetxean emandako heriotza baieztatu du. Kontsultatutako iturrien arabera ez dago indarkeriazko heriotzaren zantzurik eta badirudi arrazoi naturalak daudela heriotzaren atzean. Hala ere, esandakoa autopsia egin beharko da gertatutakoa argitzeko iturri berberek zehaztu dutenez. Salaketak gaitzetsi du honakoa, ez dela kasu isolatu bat, ez da salbuespenezkoa ere. Izan ere, gogorarazi du elkarte honek 2021 Eusko Jaurlaritzak espetxen eskumena bere gain hartu zuenetik, gutxienez 10 heriotza izan direla Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetan arrazoi ez naturalak tarteko. Zentzu honetan, espetxean osasun arreta eskasa, azalekoa, berantiarra eta eskuratzeko zaila izaten jarraitzen duela diote eta ez direla presoek askotan izaten dituzten arazo kronikoentzako baliabideak bermatzen, ez da erraztasunak ematen gaixotasun larriak dituztenen kasuan espetxetik ateratzeko. Gainera, heriotza horien inguruan familiekiko, gizartearekiko eta komunikabidekiko komunikazio ofizialik eza eta opakotasun sistematikoa kritikatzen ditu salaketak, baita fiskaltzak heriotza hauek ofizioz ikertzeko duen interes falta ere. Salaketak elkarretaratzea deitu du Zaballan emandako heriotza usalatzeko, datorren ostiralean izango da otsailaren 13an Andre Maria Zuriaren plazan eguerdiko 12 Eta Bingen Zupiria sailburuak barkamena eskatu du, pasan larun batean ertzaintzaren lan eskaintza publiko
publikoaren azterketan izan zen kaosa dela eta. Gainera, bestelako datu bat ere eskaini du. Aurreko deialdian hautagaien 80% azterketa gainditu ez zuela psikoteknikoa dela eta, orain, hau moldatuta, ia irokoiztu da gainditutako azterketen kopurua. Aitor Prieto. Zupiriak ziurtatu duenez, ertzaintzaren lepak segurtasun berme guztiak bete zituen, eta azterketen zaintzakateari eutsi zitzaion, naiz eta izan gaiak, bekeko dagokion aretoaren barruan egon, espero baino opoziziogile gehiago zeudela jakin zutenean. Izan ere, 3.000 lagunentzako proba prestatu zuten, eta 3.188 bertaratu ziren. Ordu eta laurdeneko atzerapenarekin hasi zen azterketa. Izena emana zutenen 186 bertaratu baizen. Sailburuak adierazi duenez, unean bertan eman ziren beharrezko azalpen guztiak, eta 2 aldiz eskatu zen barkamena. Gainera, barkamen gutun bat bidali zaie, proba horretan parte hartu zuten 3.188 izan gaiei, informazio zehatz guztiarekin. Probaren emaitzei dagokienez, Zupiriak adierazi du izan gaien erdiak baino gehiagok gainditu duela proba psikoteknikoa. Duela gutxi balorazio sisteman egindako aldaketaren ondorioz. Gutxi grabera, erdiak baino gehiagok gainditu du lehenengo proba hau. 1.880 izan dira gainditu dutenak. 149. Sailburuak nabarmendu duenez, gaindituen 100koa azken deialdiko tasaren gainetik dago, baina aurreko deialdietan lortutako bataz bestekoen azpitik. Bistan da, proba honetan gainditu dutenak aurreko azterketan izan zirenak baino gehiago direla. Orduan 119 gainditze tasa izan genuen, orain esan dizuetan bezala 159koa da, baina hala ere bai esan nahi dut, aurreko urteetan egin diren beste ope batzuen emaitzak baino bajoak direla larunbatean izan genituen hauek. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 12 kronika politikoari dagokionez ere esango dugu beste 2 hautagai Nafarroako hauteskundetan UPNeko zerrendaburu izateko leian izango dira Cristina Ibarrolarekin. Juan Ángel García Roch eta Diego Calderón Fernándezek beraien hautagaitzak aurkeztu dituzte. UPNeko kontseilu politikoak 3 hautagai ezberdinen artean erabaki beharko du nor izango den alderdiaren zerrendaburua Nafarroako hauteskundeetan. Aukera gehien dauzkan hautagaia Cristina Ibarrola da. Hautagaitza aurkeztu berri duten Juan Ángel García eta Diego Calderón ardurarik gabeko oinarriko militanteak dira eta. Alderdiaren herriberako sektore kritikoak hautagaia ez aurkeztea erabaki du. Alejandro Tokero UPNeko presidente orde eta ikerketapean dagoen Tuterako alkateak azpimarratu duen gauza bakarra da bere inguruko jendea sartu asmo duela zerrendako lehen postuetan. Eta Eneko Anduezak onartu du atxilotuen jatorriaren berri emateak xestra eragiten duela Eusko Alderdi Jeltzalean. Zer irratikatean irmotasunez defendatu zuen Aitor Esteban EAJko liderrak segurtasun sailak burutu duen irizpide aldaketa, datu interesatuak filtratzen direla argudiatuz. Lo que se estaba produciendo es una serie de filtraciones de datos parciales que lo único que estaban haciendo es estigmatizar a los migrantes. ¿Por qué pasaba esto? Vox o PP pedían los datos parlamentarios de los casos, ¿no?, de detenciones policiales, tú se los tienes que dar, pero luego solo filtran los que le interesan. Badiezpen hauei erantzunez, Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak azaldu du akatsa dela migrazioaren bueltako diskurtsoa eta segurtasuna nahastea. Uste dugu migrazio eta segurtasun diskurtsoak nahastea akatsi izugarria dela, eta gure aldetik argi eta garbi daukagu, beste munduko lekuetatik Euskadira etortzen diren hainbeste pertsonak Euskadin beste bizitzeko modu baten bila datozela. EAJak orain artean izan duen irizpide aldaketari dagokionez, Euskal Sozialisten buruak aipatu du Jeltzalek PPren gertukoak diren bozak mantendu nahi dituela. Muy probablemente porque quieren hacer un discurso que les permita sostener una serie de votos que están más pegados al Partido Popular o a la derecha que otra cosa. Bilbo ala Donostian irizpide ezberdina dute atxilotuen jatorriaren berri ematearen inguruan. 2 hiriburuetako alkateak jeltzaleak badira ere, Jon Insaustik datu ematearen aldeko posizioa defendatu du, ez dela akatsa azaldu du. La sociedad es mayor de edad y sabe sacar sus conclusiones. Y sabe tanto como nosotros. Por lo tanto, creo que la transparencia desactiva discursos y la transparencia nunca ha sido mala para hacer política. Creo que todo lo contrario. Bilboko egoerari dagokionez Aitor Estebanek azaldu du, Juan Mari Aburtoka adostua duela PSrekin atxilotuen jatorriaren berri ez ematea.
y él tenía también un pacto previo con el Partido Socialista en cuanto a seguridad, en el que habían, antes de todo esto, antes de la publicación, en el que se había quedado que no se iba a publicar datos y por lo tanto, bueno, no lo comparto en absoluto, pero bueno. Eta Euskal Herria ziurtasuna bermatzeko proiektu gisa aldarrikatu du Euskal Herria Bilduk aurtengo aberriegunean. Azken urtetako joera jarraituz, Iruñan ospatuko dute aberrieguna, 7:1 egin lelopean. Euskal Herria Bilduk adierazi duenez, ziurgabetasuna nagusi den garai hauetan proiektu kolektiboak inoiz baino garrantzitsuagoak dira eta honela herritarrei ziurtasuna emango dien proiektu kolektiboaren beharra azpimarratu du. Honen harira koalizio subiranistak espero du aurtengo aberrieguna Euskal Herriak irudikatzen duen proiektuarekin bat egitea, faxismoari aurre egiteko, euskaldunen bizi baldintzak eta eskubide sozialak bermatzeko eta euskararen bizi berritzea aldarrikatzeko. Donald Trumpen alderdikide Kaidajon ikurrina debekatzeko asmoa agertu berritan, apirilaren bostean ikur nazionala Iruñean astintzera deitu du EH Bilduk. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta laurdenak pasata, kontu ekonomikoak aipatu beharra dauzkagu izan ere 84 langile hil ziren lan istripuan pasaden urtean eta ia 700 azken 10 urteetan. Laneko arriskuak eta prebentzio falta salatu dituzte BSK, Steyla, Senetxalde eta 3 sindikatuek eta patronalaren zigorgabetasunarekin amai dezaten exigitu diete gobernuei. Itxaso Leon. Lan arriskuen prebentziorako legea indarrean sartu zenetik 30 urte bete diren egunean, aipatu sindikatuetako ordezkariek agerraldia egin dute Bilbon, Euskal Herrian istripuen kopurua etengabe ari dela handitzen ohartarazteko. Esan dezakegu 30 urte beranduago porrot baten aurrean gaudela, lan osasunaren datuak ikusita. Izan ere, 2025 honek, sindikatuak arakatutako datuen arabera, 84 hildako, lan istripuetan hildako utzi ditu Euskal Herri osoa. Nabarmentzekoa da sindikatuko ordezkariek emandako zifra azken hamarkadako altuena dela. Hauetatik 50 Euskal Autonomia Erkidegoan hil dira, 29 Nafarroan eta 1 Ipar Euskal Herrian. Azken laurak atzerrian edo itsasoan hildako euskal langileak dira. Sektorei dagokienez nabarmendu behar da besteak beste hildakoetatik 22 garraiolariak zirela, 16 industriako langileak, 12 eraikuntzakoak eta 3 basolanetakoak besteak beste. 84 hildakoetatik 25 istripu ez traumatikoak izan dira. Lanak eragindako erritmoa, ratioek, eragin zuzena dutela egoera guzti horietan. Beraz, horren inguruan, azterketa eta hausnarketa eskatzen diogu administrazioari eta neurriak implementatu izala. Jakini gaina arrisku psikosozialen prebentzioa dela gutxien egiten dana. Gero eta nabarmenagoak dira lanak eragindako arrisku psikosozialen eraginak langileon osasunean, eta bai estresa, lanak eragindako erritmoa, ratioek, eragin zuzena dutela egoera guzti horietan. Beraz, horren inguruan, azterketa eta hausnarketa eskatzen diogu administrazioari eta neurriak implementatu izala. Jakini gaina arrisku psikosozialen prebentzioa dela gutxien egiten dana enpresen esku. Prekarizazio honen isla gisa Fiteroko kasua aipatu dute 2025ko martxoaren bostean, 4 pertsona hil ziren bertan, 2 kamioik aurrez aurre talka eginda. Sindikatuek beren afiliazio saren eta komunikabideen bidez izan dute heriotza hoien guztien berri, baina gehiago ere izan litezkela nabarmendu dute administrazio publikoek emandako datuak ez baitira gardenak. Eta Arabako auzitegiak 2 pertsona epaituko ditu Osakidetzako 2016-2017ko lan eskaintza publikoko azterketen ustezko filtrazioagatik, kirurgia estatiko eta konpontzaileko zerbitzu buru bat eta akusatuaren semearen bikotekidea zen oposiziogile bat. Fiskaltzak sekretupeko informazioaren berri ematea leporatu dio zerbitzu buruari, auzi publikoari edo hirugarrenei kalte larria eraginez. Eta 2 urteko espetxe zigorra eta enplegu edo kargu publikorako 5 urteko desgaikuntza berezia eskatu du. Oposizio gileari, auzi publikoari edo hirugarrenei kalte larria eragiten diren sekretuen berri ematea egotzi dio, urtebeteko espetxe zigorra eta sufragio pasiborako eta enplegu edo kargu publikorako eskubidetarako desgaikuntza berezia eskatuz. Baita diru laguntzak edo zerga onurak eta pizgarriak ala gizarte segurantzakoak izateko eskubidea 8 urtez galtzea ere. Akusazio partikularrek ere epaiketa irekitzea eskatu dute.
Eta aipatuko dugu baita ere, eskoletako jangeletan, mobilizazioak eta grebak deituko dituztela. Zehazki, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eskola publikoetako jangeletan 3 greba egun deitu ditu LAB sindikatuak otsailaren 24, 25 eta 26 enpresei negoziazioari berrekiteko eta langileekin dituzten zorrak ordaindu ditzan exigitzeko. Lakuako hezkuntza sailari ere dagokion erantzukizuna har dezala eskatu diote. Sindikatuak patronalari eskatu dio berehala negoziatzera esertzeko eta langilei ordaintzeko adostuta dauden soldata igoerak aplikatzea. Bestalde, Lakuako hezkuntza sailari galde egiten dio dagokion erantzukizuna bere gain hartzeko eta negoziatzera esertzeko ratioak, funtzioak eta lanaldiak arautzen dituen araudia aldatzeko. Elak ere greba deitu du bere aldetik otsailaren 24, 25 eta 26 ohar batean iragarri duenez. Negoziazio mailak 15 bilera baino gehiago egin ostean dator deialdia, elak dioenez argi daude zein diren hitzarmena sinatzeko gutxieneko edukiak. Eta ela sindikatuak salatu du Volkswageneko zuzendaritza eta UGT eta Komisiones Obrera sindikatuak, Volkswageneko plantillari xantaia egiten ari zaizkiola lan ikuskaritzaren eta lanarloko epaitegiaren ebazpenak ez aplikatzeko. Ebazpen hauek kontratazioaren arloko legedia betetzera behartzen dituzte. Gogorarazi dutenez lan ikuskaritzak elaren salaketa baten ondoren behin-behineko 156 kontratu atzeman zituen lege iruzurrean eta 93 kontratu mugagabe egitera behartu zuen enpresa. Elak nabarmendu du UGTek eta Komisiones Obrerasek zuzendaritzaren alde izandako jarrera agerian geratu zela epaiketan. Jarrera hori ez dator bat bi sindikatu horiek martoreieko SEA lantegian izan zutenarekin, diskriminazio hori errefuxatu baitzuten. Ebazpenek betetzeko epe bat zuten, lan ikuskaritzarena urtarrilaren 30 baino lehen egin behar zen. Hala ere, nabarmendu duenez, enpresak UGTrekin eta Komisiones Obrerasekin batera plantillari xantaia eta mehatxu egitea erabaki dute. Elak salatu du halaber Nafarroako gobernuak ez duela ezer egin egoera horren aurrean. No puede el gobierno de Navarra mirar para otro lado, sino que tiene que hacer es hacer cumplir a Volkswagen la ley y evidentemente que ningún acuerdo de cumplimiento de la legalidad vaya en detrimento de las condiciones laborales de la gente que está trabajando ahora mismo en Volkswagen. Eta aipatuko dugu baita ere Debusek Donostiako autobus enpresako langilek mobilizazioa burutu dutela euren lanbaldintzetara hobekuntzak eskatzeko bidaiari kopuruak nabarmen gora ginarren plantilla ez delako indartu. Muturreko egoera batera heltzen ari direla ohartarazi dute. Labek azaldu duenez, Debusek 29 milioi bidaiari erregistratu zituen 2023an eta 2025an 33 milioi, alegia inoiz baino bidaiari gehiago izan zituela aurreko urtean. Sindikatu abertzaleako hartarazi du 2 urtean 4 milioi pertsona gehiago garraiatu arren langileen baliabideak berdinak izaten jarraitu dutela. Horregatik lan baldintzetan hobekuntzak eskatu dituzte, hala nola lineak burutu alizateko egiteko denbora tarte realistak. Aldarrikapen hauei tiraka, otsailaren 17erako deitu dute Debuseko langileek elkarretaratze berri bat Donostiako udaletxearen aurrean 12etan. Informazioaren aria. Aipatu beharra du ere Lezaman hilik aurkituriko gizonaren ustezko hiltzailea atxilotu dutela Bilbon biktimaren gorpuzkiak ostiral goizean topatu zituzten Ganguren gainaren bueltan. Hilketaren ustezko egilea Bilboko Zorrotza auzoan atxilotu dute eta ertzainetxera eraman dute beharrezko izapideak amaitzeko eta han izango da epailearen esku utzi arte. Eta 9 gaztek ziurtatu dute Osasunako ikuskatzaile ohi batek eta beraien entrenatzaile izandakoak sexu mezuak bidaltzen zizkiela. 9 gaztek adierazi dute adingabeak zirenean euren orduko futbol entrenatzaileak sexu edukia zuten mezuak bidaltzen zizkiela, beraiekin bakarrik geratzen saiatzen zela argazki biluziak eskatzen zizkiela eta batzuei osasunarekin fitxatuko zutela agindu ziela. Hala ziurtatu dute astearte honetan Logroñon gizon horren kontrako epaiketan, sexu abusu eta beste delitu batzuk egozten dizkiote akusatuari. Fiskalak 56 urte eta 9 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du adingabei sexu abusu jarraitua, sexu jazarpena, haur pornografia eta sekretuak ezagutaraztea egotzita. Eta guztiz bestelako kontuetan ere esango dugu Gipuzkoako Foru Aldundiak AP8 autobidarekin lotura berri bat sortuko du Galarretan. Hernanin adirazi dutenez lotune honek trafikoa arindu eta Donostialdeko loturako betuko ditu, proiektuak 15 milioi euroko kostu izango du zehazki. Lotura berri honen bitartez Miramonerako eta Hernanirako sarbideak erraztuko dira eta ingurune osoaren segurtasuna eta arintasuna hobetu. Aldundiaren arabera, konexio berri honek G20 errepideak, ospitalen igoerak eta Errekalde eta Galarretaren arteko errepideak dauzkan trafiko karga arintzen lagunduko du eta baita Martuteneko biribilgune arintzen ere. Informazioaren aria.
Astelenean helikopteroz Kordobako departamentutik pasatzen ari zela eraso salaketa izan eta 4 orduz itsasoren gainetik ibilitzela azaldu du Gustavo Petro Kolonbiako presidenteak. Hala, espero ez zuen leku batean lurrartu behar izan zuten. Oñatze Izpuru, egunon. Egunon Peñeta entzuleak bai, Petrok berak azaldu du gertaturikoa. No aterricé donde tenía que aterrizar porque temía que el helicóptero lo iban a disparar, con mis hijos también. Y hice lo que sé hacer, entonces cogimos mar abierto 4 horas y llegué a donde no tenía que llegar, pero llegué. Eurite handiak eta uholdeak dira Kolonbiako leku askotan orain eta tartean Kordoban hango bidean zela eta lur hartzeko momentuan Kolonbiako presidentea ebisioa pasazioten esanaz pertsona armatuak zaudela bere zain erasotzeko eta hori ikusita helikoptera itsasorantz abiatu zen. Narkotrafikoko talde paramilitarrak izan zirela uste du Kolonbiako defentsa ministeritzak. Bestalde Petroren alderdiko Aida Kilkue senatari kolonbiarra salatu du astearte honetan baitu egin zutela eta ordu batzuetara askatu. Kaukako departamentuko guardia indigenak topatu du senataria eta ongi dagoela diote. Eta munduko politiken aurrean posizio aldatu behar duela Europak uste du Emmanuel Macron estatu frantseseko presidenteak garai ezegonkorrak datozela eta Ameriketako estatu batuen interes eta estrategiaren aurrean makurtzeak ez duela balio uste du. Horretarako sektore estrategikoetan Europaren lehentasunak finkatu behar direla, aipatu du. Estatu Batuakek Unioro Europari egiten dion iseka eta mehatxuen aurrean autonomia gehiagorekin aritu behar dela uste du eta hala Txina eta Estatu Batuaken kompetentzia masiboaren aurrean sektore estrategikoetan ekin behar diola Europak. Il est possible, mais il suppose d'avoir des femmes et des hommes comme vous, engagés, compétents, volontaires. Il suppose d'avoir une Europe qui simplifie, qui est plus compétitive, une Europe qui se dérisque de ses grands compétiteurs, une Europe qui innove et qui investit, et une Europe qui protège. Ces 4 piliers de la stratégie européenne. Macronek Europak autonomia gehiago berreskuratu behar duela munduko potentzien aurrean uste du, ala Europako merkatu bakarra simplifikatu eta sakontzea zaritu da, industria babestu, baina protekzionismorik gabe. Bien bitartean, estatu frantsesa Moskurekin apurtutako harremanak berreskuratzen hasi dela baieztatu dute bi aldeek. Eta asilo eskaria egiten dutenak, azkarrago Europatik kanporatzeko erreforma onartu du berriz Europako Parlamentuak. Italiako deportazio eredua kopiatu du nolabait, eta honela, migrantek harremanik ez duten 3. lurralde batera kanporatuko dituzte. Horretarako kanporatu izateko herrialde seguren zerrendare egingo dute. Hori da, asilo eskariak azkarrago tramitatu eta ukatzen zaiena kanporatzeko erreforma onartu da Europako Parlamentuan. Gainera, kanporatzeko garaian migranteak harremana duen herrialde batera bidaltzeko betebehar legala kenduta eta modu horretan Europak herrialde segurutzat duen edozen 3. lurralde batera kanporatu ditu. Asiloa eskatzen duenak frogatu beharko du 3. herrialde hori beretzat ez dela segurua izan ere, zerrenda horretan agertzen dira Maroko, Tunisia, Bangladesh, Egipto, Kolombia, India, Kosovo eta Turkia. Italia horixe bera egiten saiatu da Albania eta eredua porrot egin zuen. Orain ordea Europako sozio komunitarioek eredu hori hartu dute. Ezkerreko alderdiek arau berriak kritikatu dute, hain zuzen pertsona deportatzerako garaian herrialde bakoitza dituen harremanen arabera egingo duela uhartarazi dute eta gehienetan talde edo migrante horrentzat ez dela segurua izango. Oinarrizko giza eskubideen urraketa ohartarazi dute gainera. Eta genozidioak ez du etenik Israelek beste 7 palestinar hil ditu azken orduetan Gazan, aldi berean Iranekin Ameriketako Estatu Batuek martxan duten elkarrizketa prozesua alertarazteko presio egiten ari da Netanyahu. Drone bombardaketa eta aurrez aurreko tiroketa bidez 7 lagun gehiago hil ditu astearte honetan armada sionistak Gazan. Sueten egunera apurtzen ari da Israeletan 580 hil ditu indarrean sartu zenetik. Bombardaketa gutxien espero direnen egiten ditu herritarrak beldurrez daude. Hilkedez gain osasun laguntza berehala behar duten herritarre Rafako pasabidea igaro eta Egiptora pasatzea galarazten du maiz Israele. Otsailaren 27ra 587 lagun pasa ziren Egiptora. Suetenean adostutakoaren 25% da soilik. Tarte horretan 1006 lagunek pasa behar zutelako. Hain zuzen, asteazken honetan gaur bertan Benjamin Netanyahu etxe zurian elkartuko da, jadanik handa Donald Trumpekin eta Gazarako
iragarritako berreraikuntza eta Iranekin dituen elkarrezketak izango dituzte ahotan. Netanyahuren asmoa da negoziaketak eten eta eraso militarra berriz hastea Iranen kontra. Teherane berriz Estatu Batuaki eskatu dio diplomazia eta elkarrezketen kontra Netanyahuk esaten duenari jaramonik ez egiteko. Naiz eta nazioarteko justizia auzitegiak Netanyahu atxilotzeko agindua eman duen, Grezia, Italia eta Estatu Frantsesetik pasatu da bere hegazkina. Eta genozidioarekin lotutare kontatuko dugu, Espainiar polizia Sidenorrek Basaurin daukan egoitzan izan dela astearte honetan, auzitegi nazionalaren aginduz. Bizkaiko enpresak Israelgo estatuari altzairua saltzeagatik abian den ikerketaren testu inguruan. Jose Antonio Jainaga enpresako presidenteak joan den azaroan deklaratu zuen auzitegi nazionalean genozidioan balizko konplize izatearen akusaziopean. Espainiako poliziaen iturria diotenez, epailearen ekimenez eta isilpiko ekinbide legal batzuen baitan aipatu dute egindako operazioa eta ondorioz ez da informazio gehiagorik espera. Era berean Sidenorrek esan du polizia handela, baina zehaztu du ez dela erregistro edo miaketa bat izan, informazio eske joan direla soilik. Ikerketa horren barruan, Sidenorreko presidente Jose Antonio Jainagak inputatu gisa deklaratu zuen azaroan, hain zuzen ere Forbes zerrendan Espainiako estatuko 100 pertsona aberatsenetako bat jakin eta gutxira. Jainagak Espainiako entzutegi nazionalen argudiatu zuen Israelentzako altzairu salmentak eten zituela Espainiako gobernua debeko ezarrieta berehala eta ondorioz aurretik egindako operazio ekonomikoak legezkoak izan zirela. Kasu honek Kataluniako gobernoz kanpoko erakunde batek jarritako salaketan du jatorria, armak ekoizten dituen Israel Military Industries enpresari altzairua saltzeagatik Espainiako gobernuari jakinarazi gabe eta dagokion erregistroan inskribatu gabe. Francisco de Jorge epaileak onarturiko akusazioaren arabera, 2024 abuztutik 1.207 tona altzairu bidali dira bertara. Eskerrik asko Iñatz. Bai, arte. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 8:30 pasata esango dugu ere Atletik eta Realak gau honetan jokatuko dutela San Mamesen kopako semifinaletako lehenbiziko norgehiagoka, bi taldeak apirilean Kartujara heltzeko asmoarekin eta aukerekin derbi bizia espero da. Naiz irratian gaueko 9 laurden gutxietatik aurrera saio berezia izango duzu partida zuzenean jarraitzeko. Iraia Kanra, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleak. Bi taldeak sasoitsu iritsiko dira partidura final laurdenak gainditu eta ligan asteburuan irabazi ondoren. Realak garaitu egin zuen Elxe 3-1 eta Atletikek Levante 4-2. Bi taldeak moral kargatuarekin iritsiko dira norgehiagokara. Bi entrenatzaileek lasaitasuna eskatu dute eta gaurko partiduan kontzentratzea. Kopako finalaren gainean galdetu diotenean honako erantzun du Ernesto Valverdek Atletikeko entrenatzaileak. Solo pienso en el partido, en ese partido. Estamos a la misma distancia que tiene la Real, que tiene el Barça, que tiene el Atlético. Somos 4 equipos que queremos llegar primero a la final. Pegik aipatu moduan, gaurko kopako derbiagatik naiz irratian saio berezia izango dugu 9 laurden gutxetatik aurrera partida zuzenean jarraitu alizateko. Bestalde Itxaso Uriartek amaitu du bere etapa Atletiken 5 denboldariren ostean 34 urteko jokalari gasteiztarra talde zuri-gorriko kidea izan da azken 5 denboraldietan Realetik zetorrena. Belauneko lesio batek 2024ko irailetik jokatzea galarazi dio Atletikekin 80 partida jokatu ondoren. 2024ko apirilean Uriarteri menisektomia egin zioten eskuineko belaunean artikulazio horretako mina arintzeko. 2024ko irailean ligako lehen jardunaldiko lehia jokatu zuen Levanteren aurka Buñolen, baina Uraxi izan zen nahi zuzen ere zuri-gorriekin koloreekin jokatu zuen azken partida. Ordutik eta beste bitan ebakuntzak elatik igaro ondoren ezin izan du berriro zelaian lehiatu. Eta Bidasoa Irun eskubaloi taldeak ezin izan du garaipena lortu Ciudad Realera egindako bisitan. 30-30 galdu dute Irungo mutiek Aserio Ciudad Real taldearen aurka. Europako txapelketan geldialdia izan dute eta Barsaren aurka kopan galdu ondoren, Alsoban liga ez dute garaipena lortu eta 4. postuan daude 21 punturekin, Logroño Errioxarekin eta Ademar Leonekin berdinduta. Europako eskubaloi txapelketaren ostean errealitatera itzuli izanak ez du batere ondo hartu Bidasoa Irun taldea. Asteburuan Espainiako kopako finalerdian erori zen hori bai, Barça aldun guztidunaren aurka eta partida berdintxu batean eta astearte honetan gauza berriro galdu du oraingoan Asobaligan Caserio Ciudad Real bezalako talde baten aurka 23-30 eginez. Alex Mozas entrenatzaileak gehiago egin altzutela adierazi du eta lan hobea egin behar dutela. Parece que no
hemos estado a la altura en ningún caso ante un equipo que nos ha superado en intensidad, en ganas, en defensa, en correr, en todo y evidentemente pues tenemos que pedir perdón y que sea un punto de inflexión esto en lo que queda de temporada. Gorka Nieto jokalari ere bat etorri da Mozasek esandakoarekin. Sobre todo decepcionados con nosotros mismos, no hemos estado a la altura de un partido como este, no hemos sabido entrar al partido como teníamos que entrar, desde el primer momento se ha visto que no estábamos duros en defensa. Emaitza gora bera irundarrek bigarren postua lortzeko leian jarraitzen dute, izan ere lidergoa betikoak betetzen duena Barsak urrunegi dago guztientzat. Laugarren postuan daude Irungoak 21 punturekin eta Logroño Errixa eta Ademar Leonekin berdinduta. Eta azkenik, Manes Salsamendik Beijingo marka hobetu du, baina azken fasetik urruti geratu da Italian. 28. postuan amaitu du iraupen eski proba sprint klasikoan. Sailkapenean final laurdenetarako txartela eskuratzetik 7 segundora geratu da. Daniel Milagros Nafarraren txanda izango da gaur abiadura patinajean 1000 metrokoan lehiatuko da. Eta bihar ariko dira Lucas Egibar eta Álvaro Romero snowboard cross modalitatean. Gauzi hauekin gedituko gara, eskerrik asko Iraia. Gero arte. Informazioaren aria. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokionez, une honetan esango dugu, ohiko autopilaketak dauzkagula, Bilbo inguruan, Leioa, Galdakaon, edota Barakaldo bueltan, Max Centerreko errepidean, edota baita Errontegiko zubiaren inguruan, pazientzia izan, bertatik igaro behar izanez gero, eta eguraldiari dagokionez, esango dugu, temperatura apur bat, temperaturak pikin bat gora egin duela, baina ez zantzi, egun euritsuetan gabiltza eta gaurkoan ere noiz behinka tarteka euriare izango dugu, egun osoan lainoa lagun izango dugularik. Eguraldiari dagokionez esango dugu, eta zehatzago esango dugu, temperatura dagokionez, une honetan 10 gradu dauzkagula Iruñan, 11 gradu berriz Bilbo, Donibane, Garazi eta Gasteizen, 12 Donostia eta Maulen, 13 gradu berriz, Baionan eguraldiaren xetasun guztiak Ikerri Barluzeak. Asteazken honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizean hodei dezente izanagatik zeruan nahiko ateri utziko dio, naiz eta Pirinio inguruan ez den baztertu behar zaparrada txikirin bat edo beste botatzea. Ondoren eguerditik aurrera zaparradak ugaritu egingo dira, eta hartxalde partean fronte ezberdinek eragingo gaituztenez giro ezegonkorra nagusituko da. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira azkar batean, euri gehiago botako du Kantauriar isurialdean, eta bereziki kostaldetik gertu, eta gainera tarteka oraindik zaparrada mardu xamarrak botako ditu. Gau partean, badirudi atertzeko joera hartuko duela. Ego mendebaldeko haizea arro xamar ibiliko da, azken orduetan zakartuz, bereziki lurraldean mendebaldean, temperatura minimoek gorraka jarraituko dute eta goiza epela izango da, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz bera egingo dute, Kantauriar isurialdean 14 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego isurian 13 eta 15 gradu bitartean, temperatura freskoenak urte sasoi honetan ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Usurbil bizi, Usurbilgo sagardoaren kulturan murgilduko zaitugu. Sagastia, tolarea, upeltegia, sagardoa edalontzira atera aurreko lana ezagutzeko aukera duzu gure bisita gidatuetan. Mokadu eta guzti, 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen! Parean eseri zaidan eska horrek ez dakit berak daraman jertxea erantzin iola beste bati barru
Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:00 igautzi jada, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta gaurko honetan kontu ekonomikoak ala politikoak izango ditugu aizpide. Horretarako gurekin dauzkagu Ainhoa Etxaide sindikalista eta Joseba Permatx ekonomilaria. Egunon. Kaixo, egunon. Ainhoa, egunon. Egunon. Zer moduz abate? Ondo. Hementxe. Ados. Bilboko egun gogor baten zai. Joseba, zu ere gaur Bilbon zaude? Hala da, gaur ere hemendik egitea tokatu zait. Esango dugu, 94 langile hil zirela lan istripuaz iraganden urtean eta ia 700 azken 10 urtetan. Laneko arriskuak eta prebentzio falta salatu dituzte BSK Esteila, Sene, Txalde eta 3 sindikatuek eta patronalaren zigorgabetasunarekin amai dezaten exigitu diete gobernuei. Itxaso Leon. Lan arriskuen prebentziorako legea indarrean sartu zenetik 30 urte bete diren egunean, aipatu sindikatuetako ordezkariek agerraldia egin dute Bilbon, Euskal Herrian istripuen kopurua etengabe ari dela handitzen ohartarazteko. Esan dezakegu 30 urte beranduago porrot baten aurrean gaudela, lan osasunaren datuak ikusita. Izan ere, 2025 honek, sindikatuak arakatutako datuen arabera, 84 hildako, lan istripuetan hildako utzi ditu Euskal Herri osoa. Nabarmentzekoa da sindikatuko ordezkariek emandako zifra azken hamarkadako altuena dela. Hauetatik 50 Euskal Autonomia Erkidegoan hil dira, 29 Nafarroan eta 1 Ipar Euskal Herrian. Azken laurak atzerrian edo itsasoan hildako euskal langileak dira. Sektorei dagokienez nabarmendu behar da besteak beste hildakoetatik 22 garraiolariak zirela, 16 industriako langileak, 12 eraikuntzakoak eta 3 basolanetakoak besteak beste. 84 hildakoetatik 25 istripu ez traumatikoak izan dira. Lanak eragindako erritmoa, ratioek, eragin zuzena dutela egoera guzti horietan. Beraz, horren inguruan, azterketa eta hausnarketa eskatzen diogu administrazioari eta neurriak implementatu izala. Jakini gaina arrisku psikosozialen prebentzioa dela gutxien egiten dana. Gero eta nabarmenagoak dira lanak eragindako arrisku psikosozialen eraginak langileon osasunean, eta bai estresa, lanak eragindako erritmoa, ratioek, eragin zuzena dutela egoera guzti horietan. Beraz, horren inguruan, azterketa eta hausnarketa eskatzen diogu administrazioari eta neurriak implementatu izala. Jakini gaina arrisku psikosozialen prebentzioa dela gutxien egiten dana enpresen esku. Prekarizazio honen isla gisa Fiteroko kasua aipatu dute 2025ko martxoaren 5ean, 4 pertsona hil ziren bertan, 2 kamioik aurrez aurre talka eginda. Sindikatuek beren afiliazio saren eta komunikabideen bidez izan dute heriotza hoien guztien berri, baina gehiago ere izan litezkela nabarmendu dute administrazio publikoek emandako datuak ez baitira gardenak. Hauexek xehetasunak, Ainhoa, zurekin hasiko gara. Jakin nahi dugu Euskal Herriak arazoa dauka lan heriotzekin, inguruko estatu eta nazioetan egoera antzekoa da, zer esango zenuke? Nik uste dut langileak arazoa daukagula lan baldintzekin, eta arazo horietako bat da ondorioak istripuak izaten ari direla gehienetan. Ez nuke esango Euskal Herria beste herrialde batzuekin alderatuz oso bestelakoa dela, ez? Horrek ez du garrantzia kentzen, desde luego. Eta arriskuak egonda, bai esango nuke Euskal Herriak hartu ditzakela neurri askoz ere ausartagoak, eraginkorragoak eta ez dituela hartzen, ez? Eta hori da nire ustez zalantza. Inkok esaten du eta, sindikatuen artean dagoen sensazio hori nire ustez ja denbora luzatzen ari da, ez? Eta da, prebentzio legea porrot bat da, aztertu behar da zergaitik, baina askotan urtero esan dugun un egiten dugun kale eta zergaitikan egiten dugun kale. Orduan, nik uste etxipen nekezi puntu batetatik gaiari bultzada berri bat emateko tenorean gaudela, hori ere aspalditik esaten ari gara, baina ez dakit
lortzen ari garen, ez? Orduan, badirudi lan merkatuaren normaltasun horretan sartzen direla istripuak, sartzen direla heriotzak, sartzen direla sindikatuaren salaketa, eta batez ere sartzen dela instituzioen utzikeria eta enpresariak beriarekin ustea, ez? Eta ni, ez dakit, ez? Gaur goizean begiratzen, hain identifikatuak egonik sektoreak, ez? Garraio, industria, eraikuntza. Hiruetako bat bera ere ez dago lanbide arriskutsu bezala onartuta. Eta aldiz, egiten badugu, begiratzen badugu langile lan arriskutsuen zerrendan, nik azken urtean, adibidez, ez dakit heriotzen bat eman den. Ez? Orain ez daukat buruan, baina badira zenbat ertzaina hil dira pasadan urtean lanean, zenbat, toreroak uste dut ere badaudela, ez dut uste horrek istripu kopurua jaitsiko lukeela, baina bai jarriko luke arreta eta bai emango lioke balio bat, eta beraz, itzuli egin beharko litzateke neurrietan eta dirutan, arrisku horietan lan egiten duten jendearen baldintzak hobetu egin behar direla, ez? Eta nik ez dakit hortikan joan behar garen edo, ez? Baina prebentzio legearen protaren gainean, ez dakit lege horren neurkuntzetan topatuko dugun konponbidea. Ze azkenean ez da legea faiatzen duna, baizik eta oso lege biguna dela, hau da, betetzea eta ez betetzea, berdin, kasi balio du. Joseba, zuk zer diozu? Bueno, nik lehenik eta behin egingo nukenea hausnarketa da, ez? Nik uste Ainhoak asko zer gehiago menperatzen duela gaia, ez? Eta nik uste dute agerikoa dela, ez? Sindikalgintza gai honi ematen dion garrantzia, baina bai iruditzen zaite, sarritan, oroar gizartean, eta nahiz eta gizartearen parte gehiengoa ere, langileak ere bagaren, nik uste askotan ere hitz egiten dela lan istripuetaz, edo lan istripu baten berri dakigunean, gertakari puntual edo personal bat izango balitz bezala. Eta nik uste dut, alako salaketak, hain zuzen ere oso garrantzitsuak direla, estadistika orokor horiek mai gainera atzerakoan, hain zuzen ere garbi gelditzen delako, gaudela arazo sozial baten aurrean, arazo ekonomiko baten aurrean, eta ondorioz ere arazo politiko baten aurrean. Eta nik uste hori ere importantea dela, bestela nik uste ardurak gelditzen direla, kasu askotan, personalizatu egiten dira, ea zer egin zuen, zergatik egin zuen, edo ez zuen egin, ea bitartekoak hartu zituen, edo ez zituen hartu, ea prebentzio neurriak hartu zituen, edo ez zituen hartu, eta zentzu horretan nik uste askotan berriro diot personalizatu egiten da, eta ez da gaia bere orokortasunean aztertzen, eta era kolektibo batean, eta kasu honetan, jendarte bezala, gizarte bezala, daukagun erronka bezala ikusta, duen larritasunagatik hitz egiten ari gera, hildako mordo batetaz lehengo urtean, ez. Hori esan da, ni bat etorri behar du, besteak beste esan duan bezala, Ainhoak asko zer ezagutza gehiago duelako gaiaren inguruan, ez, prebentzio legea beharrezkoa direla, baina, beharrezkotasun horretan, zu baldin kasu lege bat, ulertzen du legea betetzen ari dela, baina lege hori betetzen den momentu berean, ez, halako datuekin topatzen baldin gera, garbi dago, zerbait zorrotzagoa behar dugula, ez. Eta horrekin batera nik esango nuke ere bitartekoak behar direla, ez. Azkenean prebentzio, neurri horiek ere bitarteko asko eskatzen dituzte, eta bitarteko horiek nik uste maila batan, administrazio publikoa jarri behar dituztela, prebentzio nik uste baina baita ere uste dut enpresek ere asko zere gehiago jarri behar dutela. Ez nik uste dut badagoela, nolabait, enpresen joera bai izaten da, beraiek deitzen dioten lan kostuen murrizketaren ondorioz, beraiek deitzen dioten kompetitibidadea irabaztea, eta zentzu horretan, hori kasu askotan izaten da, istripuen kontura, ez, edo lan istripuen kontura, eta nik uste dut hori ere salatu behar dugula gaurko gunean. Horre, zazki, gogora etorri zait baita ere, ezagun batek, LAB sindikatuko ordezkari batek aipatu zidan,
zuke aipatzen zenuen, Joseba, pertsonalizatu edota murrizteko, gertakari puntual gisa aipatu daitekela, baina aipatzen zidana zen, lan istripuena baduela bestelako dimentsio bat, zeguk edabideok bereziki aipatzen ditugun kontuak izaten dira heriotzak, ala istripu larriak izaten direnean, baina horratzean gelditzen dela istripuen bestelako arlo handi bat ezkutuan gelditzen dena. Ainhoa, hori ala da? Bai, claro, kontabilizatzen ditugunean, istripu larriak, arinak eta hilkorrak edo, heriotza eragin dutenak, guk ez dakigu gero horrek zerikusi duen, zenbat pertsona bueltatzen diren gero lan merkatura, zenbaitentzat hori ezinezkoa da, eta bar, ez? Eta, nik Josebak eta zuk esandakoarekin istripuaren arazoa individualizatu egiten badugu, norberaren egoerari irtenbide bat ematea izan daiteke enpresak egiten duen politika, eta askotan egiten du, eta hori da, diru bat mahai gainean jarri eta ahaztutzea, ez? Arazo individuala da, eta nik zurekin konponduko dut hori. Eta enpresak ez badu egiten, administrazioak egingo du, pentsio baten bidez, bere gain hartuz, istripu baten ondorioz, lanera gehiago kontatu zen izango den langilea. Istripuen atzean, sekulako mundu bat da. Ezin da kontua, merkeago ateratzen zaiola lanpostu neurrietan, patronalari, enpresei ordaintzea istripuen emaitzak, prebentzioan benetan hartu behar diren neurriak ordaintzea baino, eta askotan prebentzioa. Dirudi arazoren bat edo izan dugula konexioarekin, eten egin zaigu Ainhoarekin genukan konexioa, baina, probestuko dugu hau ere, Joseba, hor beste elementuetako bat ere bada, garraiolariak eta azpimarratzekoa dela, garraiolarien bueltan istripu ez traumatikoak ere, Ainhoa? Ainhoa, orain uste konexioa berriro bueltan dugula. Ez dakit zergaitik egiten duen hori? Ez hori esan nahi nuen, ez? Individualizatzearen beste arriskua, aparte, arazoak duen benetako dimentsioa ez ikusteaz gai, diru kontu bat ere bilakatzen dela, eta enpresa dela erabakitzen duena, istripuak lanpostu gutxiago dituztela prebentzioak baino, ez? Eta hor badago perversio oso bat. Beste kontu bat ere, zentzu honetan aipatu genezakena da, zer nolako bizia dugun, Inko Iriartek azpimarratzen zuen, gaur egungo bizi azkarrak, langileare estresatzen duela, eta ezakit, adibide bat ere bada, guztiz aldatu den ohitura dela, garai batean ere bizitzeko erritmoak bestelakoak zirela, eta jatorduetarako, esaterako, 2 ordu geneuzkala. Gaur egungo bizi azkar honek eragina izan du, lan istripuetan, hor datu ematen genuen, azkeneko hamarkada honetan, lan istripuek gora egin dutela, Joseba? Nik uste dute zalantzari gabe hori, eragin bate izango zuela, ez? Gero beste gauza hori nola kuantifikatu egiten den, ez? Zuk lehen aipatzen zenun bezala, azkenean sindikatuak dira, ez? Nola heriotza kuantifikatzen dituztenak, eta horien berri, ez? Ematen duzue bereziki komunikabidek, baina badakigu, ez, horren atzean, beste eundaka edo milaka lan istripu daudela, kasu honetan, ez, heriotzan amaitzen ez direnak, eta zentzu horretan ere, nik uste mailaren gainean jarri behar direnak, eta salagarria direnak, eta nik uste dut, kasu askotan hitzeiten ari garen, ez, gauzak azkar egitearena, azkeneko urtetan, dauden estres mailak eta agerraldian bertan, ez, planteatzen zuten eta salatzen zuten errealitate guzti horrek seguru eragin zuzena duela. Ez gero beste gauza, esaten nuen bezala, hori nola neurtu daiteken zuzenean, ez, baina nik uste dute hala dela, bai. Ainhoa? Argi dagoena da, nik ez dakite, produkzioak edo askartu diren, edo ritmoak askartu diren, argi dagoena da, zenbat eta etekin gehiago denbora gutxienan, printzipioan, nagusitzen den momentutik, eta hori gaientzen den diren momentutik, hartzen diren neurri guztiak,
langile hoi behartzen gaitu azkarrago eta baldintza okerragotan lan egiten. Eta horrek darama denbora pilo horrela izanik. Orduan, nik ez dakit bizitzaren askartzean kokatu behar dugu edo geroz eta askarrago doan lan baldintzen okertze batean. Bi kasutan, hau oso askar doa eta ereneun geritun eskubideak momentu honetan ez ditugula konturatzen gara, bi aldiz pentsatuz gero, ez? Baina bai iduritzen zait, produktibitatea, teknologia berriei esker handitzen dela esaten denean, horrek ñabardura asko behar dituela. Askotan produktibitatea, langileari geroz eta zuku gehiago, baldintza okerrenagoetan, eta askoz ere denbora gutxiagoan ateratzearen ondorio da. Eta horrek ekartzen du lan gaixotasunak biderkatzen ari direla, horrek ekartzen du bajen kopurua agian handitu egin behar dela, baina ez berez handitu egiten, baizik eta handitu egin behar dela, jasanezina delako leku askotan nolakoak dira lan baldintzak, eta patronalak eraman du asentismoaren egoerara. Osea, Javi Garnikak beti esaten zuen bezala, no se pueden hacer tortillas y romper huevos. Ezin duzue langileak sakatu muturreraino eta pentsatzea langile horrek sano jarrituko dula 5 urteetan zehar baldintza horietan lan egiten. Eta nahi dutena da horren kostuak guk ere gure gain hartzea, abstentzismoaren eztabaida hori delako. Bai uste dut lan osasunaren atal garrantzitsua izan behar duela horrek. Hain zuzen, okerrezpanago, dagoeneko aipatutako elementua da hori, beste aldetik absentismoari buruz hitz egin izan dugunean, noski, horra absentismoak gora egiten dula, baja gehiago baldin badaudela, horiek ere lan baldintzengatik dira, Lainoa. Noski, lan baldintzengatik kasu askotan, batetik asentismoa beraiek deitzen dioten hori ez genuke gurea egin behar, asentismo horren atzean, beraien asentismo horren atzean, daude gaixotasunak, daude baimenak, daude hainbat lan eskubide, beraz, asentismoa, beraiek esaten duten bezala, gogorik ez eduk eta lanera joatea, hori berez ez da, ez langileen eskubide bat, ez da ohitura bat horregatik kaleratu egiten zaituztelako. Orduan, badaudena da, lan gaixotasun egunak igo egin direla, baina horregatik hasi ziren lehenengo egunetik ez ordaintzen, horregatik hasi ziren prestazio horiek murrizten, badagoena da, hainbat baimena hartzen direla, baina eske kontziliazioaren atalean sartzen dira, langileak nahi badituzue, langileok gure bizitzaren kontziliatu behar ditugu lan baldintzak, eta orduan, lan merkatu hau jasanezina den momentuan egon behar dire irizbide batzuk, beraiek absentismoa deitu dute, eta lan baldintza hauek jasanezina diren neurrian, langileak gaixotu egingo gara, eta eskubide osoa daukagu gaixo gaudenean etxera juteko zaintzera, ez? Beraz, hori patronalak onartu egin behar du, eta badakizen den alternatiba, eta badakizen den lan baldintzako betzea. Minutu bat, goizeko 9 izan daitezen. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia Leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Informazioaren aria, Naiz irratia. Goizeko 9 dira gutxinez 10 pertsona hil dira Kanadako eskola batean izandako tiroketa batean ustezko erasotzailea hildakoen artean da Kolumbia Britainiarreko agintariek azaldu dutenez, 25 lagun inguru hartatu dituzte jada bertako osasun zentroan eta beste 2 ospitalera eraman dituzte zauri oso larriekin. Lander Martinez, egunon. Egunon bai, gutxienez 10 pertsona hil dira astearte gauean Kanadako ikastetxe batean izandako tiroketa batean lekuko agintariek baieztatu dutenez. Tiroketa Kolumbia Britainiarreko Tumbler Ridge udalerrian gertatu da.
10 hildakoetatik poliziak 6 gorpuak eskola barruan aurkitu ditu, beste 2 ondoko etxebizitza batean eta beste bat ospitalera bidean zendu da. Ken Floyd tokiko polizia buruak ustezko erasotzailea hildakoen artean dagoela baieztatu du. The shooter was not included in that 9, it is 10 total. Hildako ez gain erasoak zauritu ugari utzi ditu, 2 pertsona larriki zaurituta eraman behar izan dituzte ospitalera eta beste 25 lagun herriko osasun zentroan hartatu dituzte. 10 hildakorekin astearte honetako tiroketa Kanadaren historiako sarraski handienetakoa da. Poliziak jada ikerketa abian jarri du gertatutakoa argitzeko. Eta Mane Xalsamendik Beijingo marka hobetu du, baina azken fasetik urruti gelditu da Italian, 48. postuan bukatu du iraupen eski froga sprint klasikoan, sailkapenean final laurdenetako txartela eskuratzetik 7 segundura gelditu da. Gaurkoan ere beste hainbat kirolariren txanda izango da eta testuinguru honetan Milano Cortina neguko Joko Olimpikoetara jo beharra dugu. Handa, Inigo Asensio Bat Bask timeko lankidea. Egunon, Inigo. Inigo Asensio, egunon. Bai, egunon, orain bai. Egunon, jakin nahi dugu. Zeintzuk dira Bat Bask timeko euskal kirolarien aurreikuspenak neguko Joko Olimpiko hauetan? Bueno, batetik aurreratu duzu ez, Mane Xalsamendik atzo izan zuen bere hitzordua, estreinekoa joko hauetan, bigarrenak eta 23 urterekin. Tira, oraindik oso gaztea da Xalsamendi, naparrak bire, esan dezakegu azkarragoa egin du olimpismoan haren ama brasildarra delako, eta ziurrenik Brasil bezalako herrialde batekin lehiatzeko bidea ere erreztu egin zaiolako, eta horrek uste dut etorkizunera begira ere eskarmentu, esperientzia, metatze aukera handiak emango dizkiola, atzoko hitzorduan 48. izan zen, 71. Beijingo Olinpiar Jokoetan, marka asko betuta rankinean gora asko eginda, baina final 8enekoetan sailkatzeko 7 segundu faltan Baldi Fiemeko estadioan aritu da atzokoan Xalsamendi sprint klasikoan. Zalantzarik gabe, emaitza ona ziurrenik, naparrak, isabarrak gehiago nahiko zuen, baina esan dezakegu bide honetik abiatu duela bere bidea bigarren Olinpiar Joko hauetan. Gaur hitzordua beste napar batentzat, Daniel Milagrosentzat, abiadurako patinaian, lehenengo euskal ordezkaria, Espainiar estatuko lehen ordezkaria ere jokoen historian, gogoratu behar dugu Inigo Bidondok bide hori, jorratu zuela, saiakera hori egin zuela sakon, baina ez zuela txartel olimpiko hori eskuratu, Milagrosek 2 urte daramatza izotzezko patinaia egiten, gurpil patinaia tiratorren mutila da, baina azken munduko txapelketan erakutsi zuen onenen artean egotetik gertu egon daitekeela, 1000 metroetan minutu eta 10 segunduko denboran egon zen, helburua gaur horren azpitik egotea zalantzari gabe, baina esan dezakegu oraindik hitzordu goiztiar xamarra dela bere ibilbidean, eta dominiak eta bestelakoak planteatzeko bakaso goiz xamar dela Milagrosentzat ere. Agian Olinpiar Joko hauetan izango dugun domina aukera nagusia, biharko hitzorduan izango da bertan ariko dira Álvaro Romero estreinekoz eta Lukas Egibar dagoeneko munduko kopan, munduko txapelketan, garaipenak eskuratzea zerrendakien snowboardlaria, raiderra, eta bihar goizeko 10 eta 55 hasiko dira sailkapenak. Final handi arratsaldeko 3 eta Lukas Egibar, azkeneko munduko kopan min hartzetik badator ere, eta azken ziklo olimpikoa nahiko gora beratxo izan badare fisikoki, indartsu, gogoz, motivatuta, oso zentratuta, eta akaso berakar alaxa aitortu duelako, dominetan pentsatzen, hori izango da euskal aukera nagusia, naiz eta esan da bezala hurrengo astetan oraindik eskiatzaile, eta bestelako kirolari gehiago izango ditugun, baina biharko hitzorduan begi guztia jarrita, eta zergatik ez Lukas Egibarren domina aukera hoietan pegi. Adi izango bera, eskerrik asko Inigo. Eskerrik asko zuei. Eta gaurkoa, otsailak 11 asteazken agunaren ondik norakoak ere ezagutzeko gurean da, Itxaso Leon, egunon. Eixo egunon, Pei egunon entzule guztiei ere, asteazken honetako aurreikuspenen artean Deneiz Itxasok, Maria Jesus San Josek eta David Lukasek Martuteneko espetxaren inguruko hurrengo pausoen berri emango dute. Bestalde, Santos Zerdan izango da gaur Nafarroako Parlamentuko batzordean, naiz eta ez dena espero asko esatea inputatuta egoteagatik, eta gaur ere Monzon Ganuza sariaren irabazlea jakinaraziko dute. Eta irakasleok Palestinanekin taldeak prentsaurrekoa eskainiko du plazaran, azkeneko hilabetetan Palestinan gauzatzen ari den genozidoarekin lotuta gertatu diren hainbat berriren aurrean jarrera hartzeko eta euren esparruan proposamen zehatzak helarazteko. Ekonomia gaietan, Nafarroan martxoaren 17ko greba orokorra bultzatuko duten sindikatuek agerraldia egingo dute, parlamentuko alderdiekin egindako errondatik ateratako ondorioak baloratu eta ezagutarazteko, eta bertan Labeko Imanol Karrerak eta Elako Imanol Paskualek hartuko dute hitza. Gasteizko Legebiltzarrean Barrondo kontseilariak 2030erako
landa garapenaren estrategia aurkeztuko du. Bestalde, la Bela ESK, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek elkarretaratzea egingo dute 112 Europako larrialdietako zenbaki bakarraren eguna dela eta zerbitzuaren prekarizazioa salatzeko. Tubo reunidosen afera ere jarraituko dugu eman dezakenarekin. Eta kiroletan egun esanguratsua dugu gaurkoa, gaueko 9:00 Atletik eta Realaren arteko derbia nabarmentzekoena. Gainera, Sergio Fernández Alaveseko kirol zuzendariak gosari informatiboa eskainiko du goiz honetan, Eibarren itzuliaren ibilbide ofiziala ezagutaraziko dute, neguko joko olimpikoak ere jarraituko ditugu, eta beste hitzordu bat ere Bilbao Basket Paoken aurka arituko da arratsaldeko 4:00 aurrera. Kultura aurreikuspenekin amaituko dugu, asteazken honetan besteak beste Gaiz Karostegik jaialai eleberria aurkeztuko du Donostiako Elkarren, eta Abaon Maria Estuarda operaren entxegua jarraituko du naizek larumateko estreinuaren aurretik. Oiesek momentuz aurreratu ditzakegunak eta etorriko dira kontu gehiago ere. Hori da, badago zer esana, beraz, eskerrik asko Itxaso. Gero arte pegi. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidea okienez Lander badugu nabarmentzeko jazueraren bat. Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaoko sarreretan. Ado, seguraldiari dagokienez esango dugu Euskal Herriko hiriburuetako temperaturak 10 gradutatik goiti, 11 gradu Gasteiz Donibane Garazin Iruñan 10, 12 gradu Donostia, Bilbo eta Maulen, 13 gradu berriz Baionan, eguraldiaren xetasun guztiak Ikerri Barluzeak. Asteazken honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizean hodei dezente izanagatik zeruan nahiko ateri utziko dio, naiz eta Pirinio inguruan ez den baztertu behar zaparrada txikirin bat edo beste botatzea. Ondoren eguerditik aurrera zaparradak ugaritu egingo dira, eta hartxalde partean fronte ezberdinek eragingo gaituztenez giro ezegonkorra nagusituko da. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira azkar batean, euri gehiago botako du Kantauri Arixuri aldean, eta bereziki kostaldetik gertu, eta gainera tarteka oraindik zaparrada mardu xamarrak botako ditu. Gau partean, badirudi, atertzeko joera hartuko duela. Ego mendebaldeko haizea arro xamar ibiliko da, azken orduetan zakartuz, bereziki lurraldean mendebaldean, temperatura minimoek gorraka jarraituko dute eta goiza epela izango da, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maksimoak aldiz bera ingo dute, Kantauri Arixuri aldean 14 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 13 eta 15 gradu bitartean, temperatura freskoenak urte sasoionetan ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gozaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 946-86100 telefonoan edo 3www.talasoterapiazelai.com webgunean. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Dire Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Amabiak puntuan entzule ongetorri Naiz Irratian informazioaren ariaren 2. edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu Naiz Irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12:00 aurrera informazioaren ariaren 2. edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere
Jendez betetzen, poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Pelli kontatuko dugu. Pelli, kaixo, egun berriz ere. Egun honeinatz, egun honen zuleak hain zuzen. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12:00, informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 81.5. Donostia aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2etan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Reggae Fever irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikar erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, reggae sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratia. Badira, egun Jon Insaustiren alkatetzaz, egun hauen balantzea egingo dugu ondorengo minutuetan, eta horretarako ere gurekin laguntzaile gisa daukagu Imanol Intziarte, naiz eta garako kazetari. Egunon, Imanol? Kaixo, egunon. Eta baita ere gogora ekarriko dugu legegintzaldi erdian errelebo izan zela, duela egun, baina zerbait gehiago, Eneko Goiak alkatetza utzi zuen eta lekukoa Jon Insaustik hartu zuen. Naiz irratiko estudioetan da gaur, Jon Insausti Donostiako alkate. Egunon? Kaixo, egunon guztioi. Bueno, egun hauetan, zalaparta daukagu atxilotuen jatorriaren berri ematearen bueltan, zein da erabaki honen zentzua? Bueno, erabaki honen zentzua da Euskal Poliziaren eredua sendotzen jarraitu nahi dugula. Nik zalantzarik ez daukat, gizartearen gehiengo zabal batek Donostian Euskal Polizian sinisten duela, propio duela eredu hori. Eredu horrek izan ere gertutasuna eta segurtasuna ekartzen digulako, eta gainera argi gelditzen zaigu ertzaintza eta udaltzaingoak bat egiten duten udalerrietan segurtasunak ere hobera egiten duela. Hau bada Donostiarrek azaltzen duten kezka, kaleetan ere azaltzen didaten kezka, eta neuri dagokit erantzun berriak eskaintzea. Eta kasu honetan, eredu hori sendotzearen ondorioz hartutako erabakia da. Eta zer dela eta pertsonen jatorria ematen da eta ez zergaitik ez erroldatua dagoen lekua? Bueno, kasu honetan, horrelako delitu bat ematen danean hirian, asko dira jasotzen diren informazioak, eta informazio horietako asko baliagarriak izaten dira delituak tipifikatzeko. Batzuetan personaren generoa izaten da.
indarkeria matxistaren kasuan adibidez beste batzutan jatorria. Zergatik batzutan jatorriak ere prebentzio lanak egiteko baliagarri izan daitekelako. Duela markada batzuk, ez denbora asko, Latinoamerikatik etorritako banda antolatu buruz hitz egiten genuen, latinkin izaera zeukatenak, horrek laguntzen zigun lan bat egiten gizarte bezala eta poliziaren aldetik. Izan ditugu baita ere geurean, adibidez, esaterako, Kosovotik etorritako banda antolatuak. Uste dut, batzuetan behar denean, tokatzen danean, eta informazio hori baliagarria denean, arazo bat konpontzeko, ondo kudeatu behar dela, ez da eman emateagatik. Baina hortik arago uste dut, egon daitezken kritikatik aratago, gizarte heldua dugula, parez pare. Donostian kultura politiko sendoa dagoela, zorionez, eta gardentasunak beti lagundu izan duela politikan. Eta uste dut kasu honetan horrela ere izango dela. Hor berriz irizpide ezberdinak ere badaude Bilbon esaterako, bertan Juan Maria Aburto alkateak adostu zuen PSrekin atxilotuen jatorriaren berri ez ematea, ez dakit ikusi dugu PSrekin bai bueltan Ane Oiarbide zinegotziare kexatu egin dela, kexa horren ostean aukera izan duzu berarekin hitz egiteko, konpondu dago afera? Geure kasuan oso argi dugu herri honetan zeintzuk zeinek ezartzen duen segurtasunaren irizpidea, zeinek daukan eskumena eta bermea, jaurlaritzari dagokio, eta esan bezala guk lerro berretik jarraituko dugu. Eta kasu honetan Donostiako udalak jarraitu du eredu hori sendotzen. Donostiak hartutako erabakia da, gainontzeko udalerriek haien estrategiak izango dituzte, guk propioa daukagu, eta kasu honetan udal gobernuaren barruan hau da hartutako erabakia. Besterik gabe, beste parteari tokatuko zaiona da errespetatzea. Ados, ez da egongo, baina hauxe da jaurlaritzatik markatu den irizpidea eta Donostiako udalak hartutako erabakia. Beste zalaparta bat ere berriki ere izan zen, Imanol Pradalesekin iragarri baitzen, Riberas de Loyolan 400 etxe bizitza eraikiko zirela, nolatan egin zen iragarpen hau? Iragarpen hau egin zen, zorionez, bulego izan behar zen partzela oso bat, orain etxe bizitza aukerak eskintzeko partzela izango delako. Eta uste dut hori, benetan berri ona dela hiri honetan. Donostiarrok daukagun kezka eta erronka handiena etxe bizitzarena delako. Eta hori azaltzen zaigu, inkesta guztitan, baino ez inkesta guztitan, nik uste dut, geure familia, lagun arte, kuadrilla eta edozein testu ingurutan azaltzen zaigun kezka eta beharra delako, ez? Orduan, edozein aukera aprobetxatzea etxe bizitza eskaintza berriak sortzeko ongi etorria irira. Eta kasu honetan, jaurlaritzako buru nagusi edo arduradun den lehendakariak eskaintza hori egin zigun, eta guk, jakina, poz handiz hartu egin dugu. Hortik aurrera sortutakoa, bazuk oso ondo esan duzu, zalaparta, eta zalaparta eta gero, ezer ere ez naiz ni sartuko politikaren joko zar horietan. Uste dut, ez dagoela hori Donostiarren agendetan, ez da hori kaletik ere, edo ez dakit, etxetik bulegora joaterakoan autobusan esaten didatena, uste dute politikeriaren edo horrelako batzuen zantzua dela, baina neuri dagokit, etxe bizitzaren erronka honi baita ere erantzun zehatzak eskaintzea, eta Loiolako herri beretako partzela hori horren adibide zehatza da. Eta zalaparta aldea badago bi iragarpenetan, 400 etxe bizitza, 200 etxe bizitza, bote prontoan pentsatu genezake, akaso iragarri zenituenak 150 txikiagoak diren, edo zergaitik bi kopuru ezberdin eman dira? Ez, geure kasuan guk partzela aztertu dugu, hirigintza ataletik, hori da tokatzen zitzaiguna, eta geure topea 400 etxe bizitza ingurura mugatzen da. Hori da partzelak daukan horrelako gehiengo aukera, ez? Edo maksimoetara joko bagenu, topera joko bagenu, partzelak aukera hori ematen digu. Jaurlaritzak 200 ariketa egin du. Zer tokatzen zaigu? Bien artean eseritzea, bilera bat adostea, eta ikustea zein den emaitzarik onena. 200, 400 edo 300, baina, importantena da egitea. Hori da nik uste atera behar degune ondorioa, ez? Egingo direla, eta guazen adostea zein izango den kopururik onena. Zertarako, hiria egiteko, etxe bizitza eskaintzeko, baina bestalde auzo horrek ere merezi dituen gainerako ekipamenduak ere osatzeko. Orduan, uste dut tokatzen zaiguna dela, esan bezala, aliantzetan zentratzea, hori esan dut ere egun hauetan, aliantzak ezinbestekoak ditugula, indartsuagoak eta eraginkorragoak izateko, eta beti ere azpimarratu izan dut, lau eskuk bik baino gehiago ere ikitzen dutela. Eman dezagune eredu bat ez, bi erakundeon artean. Aipatzen zenuen, eta ondorioztatzeko erreza den kontua bada etxe bizitza izan daitekela, legegintzaldiko erronka nagusia. Donostia nola heldu da egoera honetara? Zergaitik? Uste dute
egoera oso atzetik datorrela, ez? Uste dut historian asko egin beharko genukela atzera, baina, bueno, ez nahi nuke nik galdu nahi arrazoi historikotan, ze horrek ez gaitu ezertara eramaten, asko jota, seguruna, hiriaren historia modu erakargarri batean ikustera, baina benertako... Memoria, bai, baina, bueno, uste dut gaurkoz 2026an bizi garela eta egungo eman behar zaiola erantzuna. Zer pasatzen zaigu hirian? Bueno, gauza on bat eta gauza on horrek baita ere onurak bezala kalteak ere baditula. Eta da Donostia hiri oso erakargarria dela. Hiri oso erakargarria da Donostian bizi garenok, Donostian bizi nahi dugulako. Eta uste dut hori oso berri ona dela, beste udalerri batzuetan, Gipuzkoan barne, biztanleria galtzen ari dira. Geure kasuan kontrakoa da. Biztanleria irabazten dugu. Eta jendak Donostian bizi nahi du. Hori uste dut abia puntu hona dela. Donostiarrok Donostian bizi nahi izatea, alkate batek izan dezakeen, oparirik onenetakoa da. Zure herritarrak zurean bizi nahi dutenean, uste dut hori hiriarekiko maitasun bat adierazten duela. Gero, lurraldetik persona askok ere, nahi dute, euren bizitza proiektua Donostian bukatu. Presio asko ere jasotzen dugu inguruko udalerrietatik. Eta gero, hiri honek beste gauzatzuk ere eskaintzen ditu. Ekonomikoki sendo gaude, langabezia tasa 6% da, beraz, zeure bizitza laborala edo, oparotasun bat lortzeko bizitzan Donostia erakargarria izan daiteke, horrek jende gehiago etortzea eragiten du, kulturalki, kirol esparruan, aixiaren inguruan, hiri erakargarriare bagara. Erakargarritasun horrek eta migrazio fluxu berriak danak sekulako eskaria sortzen du geurean. Eta guk gaitasun nahikoa ez daukagun hiri eraikiarekin horri guztiari erantzuteko. Eta gero beste realitate bat ere badaukagu. Eta da, geure gizartea aldatzen ari dela, oso azkar gainera. Donostian dauden 3 etxetatik bat, persona bakar batek okupatzen du. Familiak aldatzen ari dira, eta bestalde geroz eta gehiago bizi dira, eta asko dira persona helduak bakarrik bizi direnak. Barri dago, eraikita daukagun hiriak nahiko aukera zuela ematen, bertan bizi nahi dugunok bizitzeko. Horrek zer egiten du? Jakina, prezioak asko igotzea. Baina, hori izan daiteke azalpena, ez nola iritsi garen ona. Eta orain zer egin genezake, nik zalantzarik ez daukat, garapen urbanistikoak bizkortu, aldegun guztia, urte hasierako kazetariekin izandako gosari batean, adierazi genuen, abiadura sartuko genuela 2027ko, 2300 etxebizitza eraikitzeko, eta 2023ra begira jartzen baldin bagara, 10.000 etxebizitzako tope hori markatu genuen. Hori hor dago eta egin behar da, baina gero uste dut azkarrak, abilak izan behar garela beste esparru batean, eta esan bezala eraikitako hiria hor dago. Eta horrera aukerak sortu ditzakegu, ze hiri honetan sortzen den 4 etxebizitzatik bat, existitzen den eraikita dagoen hiri horretatik dator. Nola? Banaketak, segregazioak, edo lokalen erabilera aldaketak eman, ez? Eta uste dut oraindik ere, hor badaukagula zer egina, eta atzo bertan, etxebizitzaren behatokia aurkeztea edo behintzat erabaki hori hartzea, horri erabat lotuta dago. Eta gogoan dut, Eneko Goia gurean izan genuen azkeneko aldian, berak ere balioan jarri zuela, Donostiak daukan erakargarritasun hori, baina honen ondorietako bat ere edo arriskuetako bat izan daiteke akaso herriaren elitizazio bat, soilik gaitasun ekonomiko altua dutenek izate eskuragarri Donostiar eta Donostiar bizitza. Hasieratik neure, ez leloa, lan ibilbidea edo lan helburua Donostiarren Donostia izan da, eta barrurantz begiratzeko gogo eta nahi hori, eta guztiontzako hiria eraiki behar dugu. Nik zalantzarik ez daukat, Donostia bizitzeko hiria behar du izan, ez espekulatzeko hiria, eta horretan gabiltza. Eta jakina, horretarako esan bezala, etxe bizitza aukerak sortzea tokatzen zaigu. Eta alde neinean, jakina, eta geure esfortzua horretara bideratzen dugu, babestuak, etxe bizitza babestuak, eta horra apustu sendak badauzkagu, uste dut gure umearen ardatzak sekulako aukerak eskaintzen dizkigula, Loiolako kuartelak ditugu begiz jota, eta hortik aurreraren martuten erantz begira, horrek ere sekulako aukerak eskaintzen dizkigu, baino egun hauetan ere, nik nahi izan dut behintzat, altza inguruko beste partzela bat ere mai gainean jarri, bestak beste auditzakularrekoak, ze hiria eraikitzen nahi horretan, eta aukera berriak eskaintzen nahi horretan, altza zarrari, altza berri bat, auditzakular bat gehitzea, aproposa iruditzen zaidalako.
Bestalde, beste afairetako bat ere bada, esan zenuela herritarrak entzungo zenidula, horretarako ere, aurrikuspen horretarako, ze prozesuren bat aurrikusten da, entzute prozesuren bat, edo nolako izango da lanketa hori? Bueno, hasieratik esan nuen ez, gehiago eta hobeto entzun, ikasteko eta erantzuteko. Eta, bueno, hasian horrelako erronda batean, saiatzen gara udaleko jarduna erakundetara hurbiltzen, eskoletatik pasa izan gara, baita ere, hainbat elkartekin ere egoten gara, saiatzen naiz behintzat astero elkarte bat edo birekin egoten, hori iruditzen zait dela udalak hobeto entzun eta erantzuteko eredua, bulegotik ateratzen, baina uste dut horrek izan duen adierazlerik onena udaletxeko zimentutan jarritako udal infoberria izan da. Ze 60 pertsona ditugu, une oro, herritarrak entzuten, batzuk aurrez aurre ditugu, bulego berri horietan, beste batzuk telefonoz erantzuten dute, web sistemaren bitartez ere postontzi erantzutenak baditugu, eta gero partaidetza zerbitzuare badaukagu, ez? Uste dut udalak topera dituela martxan hobeto eta gehiago entzuteko sistema guztiak. Bai, funtzionatu behar duelako, baina baita ere alkate honek agendak uzten dionean ere horretara denbora bideratzen duelako. Etxe bizitzaren arazoaren faktoretako bat ere izan da, hiriak bizi izan duen turistifikazioa, iragarri zen, hotel eta alokairuko etxe bizitzen irekiera albezain beste murriztuko zela, gehiago ez da egongo, hori aipatu zen, baina kudeagarria da, gaur egun Donostiak duen turismo eskaintza? Bueno, horretan ari gara. Geure turismo eredua, askotan esaten da jasangarria behar duela izanez, orekak bilatu behar ditugu. Donostia bada partekatzeko hiria, ez dugu kokatuko helmuga turistiko erakargarria denik, ezker eskubira begiratzea besterik ez dugu, ikusteko zer eskaintzen duen hiri honek, bai kultura, nortasuna, hizkuntza, paisaia aldetik ere, divertimentu aldetik ere, jakina, gastronomia aldetik zer esanez, baina partekatzeko hiria bada aurretik bizitzeko hiria delako da. Hau da, lehentasunak argi ditugu, ez? Lehenengo bizitzeko hiria, gero partekatzeko hiria gainera, eskuzabaltasun osoz, eta arrotasunez uste dut horrela erakutsi behar dugula garena, ez? Propioa dugun hori. Eta horretarako zer behar ditugu? Erramienta propioak. Eta neuretzat, duela 2 aste udalbatzan, hau batez, etxe bizitza turistikoak topera mugatzeko hartutako erabakia, edo hotel gehiago ez zabaltzeko erabakiak, hori da. Erraminta berri bat, turismo hobeto kudeatzeko. Zerga turistikoa, azkenean, zertarako da, Donostiarren bizi kalitatea hobetzeko. Bisita gidatuak kudeatzen ditugunean eta erregulatzen ditugunean kalean, zer egiten dugu? Erraminta propioak sortu, turismo hobeto kudeatzeko. Uste dut, turismoa fenomeno globala eta geldiezina dela. Hau ez da gutxituko. Azkenean personen jundatorriak eta flujoak mundu zabalean 1 euro izango ditugu. 24 orduz, urteko egun guztitan. Guri tokatzen zaiguna da, etor daitezken flujo guzti horiek, sarrera eta ertera flujoak, gu ere asko ateratzen gara eta alaxe da, ez? Bereziki Donostiarrok eta Gipuzkoarrok, kudeatu behar duguna da, flujo horiek, geure egunerokotasunean kalteak ez sortzea. Eta kalteak identifikatzen ditugunean, onartu eta konponbide eskaini. Eta horretan gaude. Ez dakit kalte edo kontsideratu daiteken, baina bai da, gastronomia aipatu duzula, jazoera bat aski deigarria, Aldezarrean gertatzen dena, tabernaskok pintxoak orain tabernetatik kanpo katerinetan egiten dituzela, ez dakit, honi buruz zer esango zenuke? Ez dakit asko edo gutxi diren, zehazki ez dakit zema diren, baina zer egin behar dugu, lana ondo egiten duten horiek lagundu. Ez, gaizki egiten dutenak irudikatu edo seinalatu baino, ez? Nik uste lana ondo egin behar duten horiek lagundu egin behar ditugula, horretarako hainbat ekimen badira abian, pintxoaren institutoa, ez egia daulako izen berezia duela, eta nik onartuko dizuet niretzako sekulako sorpresa izan dela. Instituto hau edo erakunde hau ezagutzea. Sekulako lana egiten dutelako, justu, aipatu dugun hori ez emateko hirian. Horrelako dekalogoa sortu dute, azterketak kontrola jarraipena egiten dute, eta etiketa baten bitartez, seinalatu egiten dute, zeinek egiten duen lan zintzoa eta txukuna. Eta uste dut hori dela guk guztiok bilatzen duguna, benetakotasun hori, ez? Jarduera ekonomiko guztietan bezala, beti dago probetxu batera nahi duenik, modu merke eta errex batean, eta zoritxarrez hori ere, partezarreko astronomian badago, baino badago ere, egunerokotasunean lanean dabilen hori, eta horri lagundu behartzaio. Orduan zer egin behar dugu? Ondo lana egiten duenari, babestu.
Zalantzarik gabe. Balian jartzeko alan hori. Bestalde ere, Emakundek Donostiako IZP elkarteari gomendatu dio, estatutuetan egin beharreko aldaketak egitea zuzeneko diskriminazio argia desagerrazterako. Zer gomendatuko zenioke Aldezarreko elkarte honi? Zer gomendatuko nioke, albezain pronto emakumeak onartzeko. Neri trista iruditzen zait, oraindik ere Aldezarrean horrelako elkarte bat edukitza, gainera honek horrelako, ikutxu berezia ematen ditze, urte luzez partezarrean hazi eta bizitakoa naiz, oidan ere berezko auzoa, aita eta ama bertan bizi dira, eta egia da, asko bizi izan garela elkarte gastronomiko horien baitan, ez? Baina trista iruditzen zait, 2026 urtean, emakumeak oraindik ere aizepera sartzeko baldintzak izatea, ezta? Ez da neure eredua, eta uste dut, bazkidei tokatzen zaiola horri buelta ematea, bertan bazkideak badaude, seguruenik asko eta asko kontzientziatuak eta egora hori onartzen ez dutenak haiei tokatzen zaie antolatu eta erantzun zehatz bat ematea, zalantzarik ez. Baina nik uste, zorionez, hiri honetan jakin izan degula egora horri buelta ematen. Eta urtetako lanaren ondorioz, eredu positibo bat eta natural bat izaten, ez? Askotan errepikatzen dute geure danborrada festetan eta bar, 1980 urtean, Kresala elkartea izan zala, Partezarreko elkartea, lehenengo emakumeak kalera atera zituenak, baita ere modu naturalean bazkide bezala onartu zituenak, eta hori izan da hiri honek aukeratu duen eredua, 40 urte luze hauetan, eta emaitzak hor ditugu, emaitza oso positiboak erabat. Beraz, anomalia bada izepen dagoena, eta espero, hiri honetan dugun azkena izatea. Horre bestalde, baitare Donostiartasunaren baitan aipatu zenuen, eta kaso atentzioa dituzuen elementua izan zen aurkezpenean, alkatetzaren aurkezpenean, Donostiar on izatearen elementua. Donostiar txarrak badago? Netzako Donostiar ona izatea da, aitak eta amak, eta anaiak neurri handi batean, eman didatena, ez? Gure etxean asko baloratu izan dugu gertuko komunitatea, auzo bizitza asko egin izan dugu Partezarrean, elkartetan, parrokiatik gertu ere, gezurra ez dizuet esango, azkenan elkarte gintza asko ere sortu izan delako, udalekuak eta bar, denbora librea esparru horretan, kirol elkartetan, Kresalan bertan, ezakit, mendi elkartetan, kirol elkartetan, kultura elkartetan, niretzako hori da Donostiarrona izatea, ez? Zuri zerbait eman dizun komunitate horri, zerbait ematea, edo zuk jarso dezun zaintza hori, zuk orain itzultzea. Niretzako gertukoa zaintzea, kilometro zero esaten dana, ez? Gertuko hori zaintzea da Donostiarrona izatea. Orain, uste dut ere, hori garatzen den kontzeptuare badala gizartean, ez? Gizarte asko ari da aldatzen, Donostiar berriak ere baditugu, guk ere seguruna asko daukagula ikasteko balio berritu horietatik, ez? Etengabe berritzen ditugu balioak, nik batzuk jaso ditut, eta orain begirada berriei esker beste batzuk ere jasotzen ditut. Baina nire ustez, etiketa baino izateko edo egiteko modu bat erantzuten dio. Bestalde, buenismo eta populismotik ies egitea eskatu zenuen, aukerak programaren baitan. Zer esan nahi dute testuinguru honetan buenismoak eta populismoak? Erantzun sinpleak ematea konplexua den gai bati. Ez da dena ona, ez da dena txarra. Eta aukerak programa martutenen eta herreran emandako kasu batzuen ondorioz sortu izan dugu, ez? Etxerik gabeko personen kopurua, edo kalean bizi direnen personen kopurua urtetik urtera hazten ari da hirian. Eta ziurrenik datozen urteetan gehiago hasiko da. Eta uste dut hori onartu beharreko erronka desafioa dela. Eta horri udal batek erantzun zehatzak eman behar dizkio. Eta guri pasatzi zaigun, bai martutenen eta bai herreran, baliabide eskasak edo baliarik gabeko persona asko bizi direla, pabilioi edo horrelako eraikinetan. Eta hauek ustutzea tokatzen zaigunean, ezin dugu batean joan eta dana ustu, eta erabakirik ez hartu. Edo ezin duguna ez da, horretzi por sekula sekulorun, ezer gertatuko ez balitz bezala. Ez, zuk erantzun zehatz bat eman behar duzu, aurretik jarri behar zara. Eta kasu horretan, guk erabaki genuen, bi baldintza bete nahi zituzten personei, bakoitza bere abia puntutik jarrita, zemen bakoitzak bere egoera personala dauka, aukera batzuk eskaintzea. Zuk nahi balin baduzu, herri honen parte izan, komunidadearen parte izan, eta bizikidetza arau batzuk bete, eta aldi berean, gizarte zerbitzuetako ibilbide horri nahi badiozu eutxi, aukerak programa horretan sartu zaitezke. Eta horrek esate izu, komunidadaren parte izan behar zarela, eta alduzun einean formatu edo lana egin behar duzula. Erantzun zehatz bat da. Muturretatik ies egiten duena eta erantzun zehatzak eskaini nahi dituenak. Eta horren ondorioz, 60 persona dauzkagu, kasu honetan, udal baliabideetan, lotan, zorionez, badaukate leku bat lo egiteko, eta saiatzen ari gara gizarteratzen.
gizarteratze hori dalako azkeneko helburua. Eta bueno, azkenean, uste dut, bazterretatik, erpinetatik alde egiten duzunean eta gauza zehatzak jartzen dituzunean mai gainean, gauzak ondo ateratzen direla. Nahikoa da? Ez da nahikoa. Donostiako udalak hartu du erabaki bat. Bere baliabideen baitan dagoena, egin du ahal izan duen guztia, hiri solidarioa garelako, eta gainera ez hori bakarrik, eta nik baita ere aitortu nahiko nuke. Elkartegintza oso sendoa daukagulako. Hemen kolektibo asko dago, erakunde asko dago, eta haiei esker daukagu gaitasuna erantzunak eskaintzeko. Baina nik ere eskatzen dut, eskatu diot Aldundiari, Jaurlaritzari eta inguruko udalerriei estrategia bateratu bat. Bakarrik ezin dugulako. Baina bitarte horretan egiten jarraitu behar dugu. Bestalde, hirugarren sektoreko elkartek ere aipatu izan dutena da eta aldarrikatu izan dutena da La Sirena baliatu ahal izateko, bertara sartu ahal izateko baldintzak malgutzea. Honen bueltako aurreikuspenik edo hausnarketarik aurreikusten da? Bueno, gaur-gaurkoz La Sirena kasi topera dago beteta. 100 plaza ditugu, 61 baino gehiago dauzkagu okupatuta edo erabiltzen behintzat, erabiltzaileak ditugu. Eta uste dut horrek argi adierazten duela La Sirenak parez pare ateak zabalik dituela. Baina ulertzen dut ere, esan bezala, baldintza batzuk ere kunplitu behar direla itinerario horretan sartzeko, ibilbide horretan sartzeko. Orduan, uste dut humanista bai, baina exigenteak ere izan behar garela, ez? Hori izan da behintzat aukerak programa horren oinarria. Aukerak eman bai, baina denok jarri behar dugura geure partetik. Eta azkenik, bukatuko nahiko nuke elkarrizketa galdera ezoikoago bat eginez, urtarrilaren 20an, Bilbaino el que no votete abesten zen Konstituzio plazan. Honi buruz zer esango zenuke? Urtero kantatzen degula eta urtero bote ematen degula eta jarraituko dugula. Eta merezi dut horrelako probintziak eriek? Uste dut, fair playetik egiten duzunean, horrelako giro on batetik sanoak izaten direla. Uste dut gauza bat da esan dezun bezala, ez olako harinkerietan sartzea, baina uste dut hau jai giro batetik egiten den adierazpen badela. Eta kitxo, uste dut gainera gauean dagoen futbol partida bezala, horrelako pike sanoak beti eskertzekoak direla. Baina, bueno, haien kontra nik ez dute ezerrarez. Egingo zenuke porrarik gau honetako partidarentzat? Bueno, espero erralak irabaztea jakina, baina, bueno, kotxean etorri gara onuntza gentozela, esan ez da ber zer gertatuko dan, eta hemen batek huts 3 esan du, bueno, horrekin geldituko gara, atrebentzia ez bada. Baitzulirako itxeinen beharko da orduan. Jonin Sosti, Donostiako alkatea, mila esker goizonetan gurean izateatik. Eskerrik asko zuei. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larunbatetan, arratsaldeko 3 Naiz Irratian. Arratsaleko 8 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizioan zaude. Arratsaldeon daizuela. Arratsaldeon entzule, ongi etorri Naiz Irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz Irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira Naiz Irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru. Eta Egoi Belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelenetik ostiralera, arratsaldeko 8 aurrera. Naiz Irratia. Informazioaren aria. It's getting hard for me to refrain.
Goizeko 9:00 gutxi, bixi agurtu berri dugu Jon Insausti Donostiako alkatea eta noski ez gara antzi zuetaz, Joseba Permatx eta Ainhoa Etxaide gurekin daude. Goiz honetan naiz irratiko analisi mailan eta labur eskatuko dizuete balorazio bat edo behintzat zuen arreta deitu duen elementuren bat edo Ainhoa zurekin hasiko era. Ni bi gauza txiki, ez direna txiki, baina azpimarratzearen, espero dut esaten duenean azkar ereki behar direla gauzak, Itxaustik hori, etxeak eraikitzeko ditu enpresak, gero eraikuntzako istripuetan ez eragitea, lotura guk egingo dugulako. Eta bestea, iduritu zain nahiko erantzun kaskarra, edo oso kaskarra esan duenean, elkartean emakumeekin gertatzen dena bazkiden kontua dala, da etxeetan gertatzen dena senarramazten kontua dala esatea bezalaxe. Eta gogoratuko nioke, oso ondo dagoela kresalak urrats eman zuela aldarrikatzea, baina kasu honetan besteetan bezala instituzioak beti atzetik, ez? Aldiz, batzuei privilegioak onartzea denean, instituzioak beti doaz aurretik. Eta Joseba zuk zer diozu? Nik sensazioa izan dut EAJak 100 egun eramango balitu bezala bakarrik Donostiko udaletxean, ez? Nik uste deten hori irudikatu nahi izan duela, ez? Bera orain iritsi dela alkatetzara eta beraz apenas denborarik izan ez duela, ez? Gauza batzuk egiteko edo bestera batetara, 100 egun hauetan egin dituenak nolabait saltzen saiatu da. Nik kalkulo errez bat egin dut, eta EAJ darama 100 hilabete baino gehiago Donostiko udaletxean, ez? Neko Goiaren bidez, eta bera ere zinegotzia zala, ez? Eta tarte guzti horretan egin dutena da, hiritik gazte mordo bat, eta jende asko espulsatu, etxe bizitzaren prezioa dalako dana, eta hiri eredu bat oso nabarmena bultzatu eta sustatu dute, naiz eta gero gaur bestelako diskurso bat garatu denez. Eta nik uste dut Ainhoa jartzen zuen adibidea oso argigarria dela, botatzen dugulako diskurso nolai positibo bat, adibidez tanborradaren inguruan, edo tanborrada jarri nahi izan du, zebai positibo bezala, baina nik gai hori gertutik ezagutzen duela, esan behar dut, tanborradaren gaian, bere garaian, kresalaz eman zen egoeraz aparte, adibidez, inposatu zitzaionean udaletxetik, hain zuzen ere, emakumen parte hartzea albideratu behartzala izadaren egunean, hori Odon Elorzaren garaian izan zen. Pasatu dira, 10 urte, eta apenas segonden atal horretan berrikuntzarik, ez? Tanborradarenean, Ainhoak esaten zuen bezala, ematen diren urratsak dira, elkarteak bere kabuz ematen dituztelako, baina ez instituzioak, ez, urrats zehatzak eskatzen dituelako. Eta tanborradarako balio duena, balio du etxe bizitzarako, balio du hiri eredurako, eta ez hau da, merkatua da, edo elkarteak dira, edo kanpoko sektore pribatukoa dira, urratsak eman behar dituztenak, edo herri eredu bat da garatu behar dena, eta etxe bizitza politikoa da garatu behar dena. Hoitzeko 10 laurden gutxi heldu dira, hemen txen agurtuko zaitugu, Martxelo ez, Joseba barkatu. Urrengo arte. Eskerrik asko agur. Eta aurrera jarraituz esango dugu, 5 greba jardunaldi eta 4 orduko etenak deitu dituztela Amurrioko Tubos Reunidos enpresan. Grebagunek bat egin dute enplegu erregulazio espedientearen negoziaketa gunekin eta etenak otsailaren 18 eta martxoaren 6 artean burutuko dira. Aurkeztu duen enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko, Amurrioko Tubos Reunidosek greba deitu du otsailaren 17, 23 eta 26 zein martxoaren 4 eta 9. Honetaz gai, 4 orduko lanuzteak egingo dituzte 9 egun desberdinetan. UGTko enpresa batzordeko presidenteak balioan jarri du enplegu erregulazio espedienteari erantzuteko borrogarako bide horria martxan dutela. Proposamen honek ez du zerikusirik ELA sindikatuak proposatu duen greba mugagabearekin. ESEKak sindikatu abertzalearen proposamena babestu du, proposamen irmoa dela aldarrikatuz. ESEK sindikatuak gogora ekarri du ere 2021 urtean langileak beste altzairutegi indartsuago batera lekualdatuko zituztela iragarri zela, edota 2023an hidrogenoaren garraio eta produkzioaren sektorearentzako tutuetan kokatu nahi zutela enpresa. Tubos Reunidosek bizi duen egoera zuzenan ezagutzeko telefonoaren bestaldean da, Oier Bidaurratzaga, LAB sindikatuko ordezkaria, Amurrioko Tubos Reunidosen, egunon? Egunon.
egunon, bai. Zer moduz dago lantaldea? Oso zitxarrean. Atxoko jokaldi oso zikina izan zen zuzendaritzaren aldetik. Ordu erdi harinago, asamblada baino ordu erdi harinago jakinarazi zieten altzairutegiko langilei eurek izango zirela zerrenda horretan daudenak, figuratu. Euren helburua lortu zuten, asambladari buelta eman zioten, eta kristoak izan genituen gure artean. Azkenean bideratu genituen. Horrein zuzen, altzairutegiari dagokionez eta sidururgia arloko etorkizunari dagokionez, askotan aipatzen da deskarbonizazioa. Ez dakit, tubo reunidosen kasuan aipatzen da hau, grebari dagokionez eta enpresak duen egoerari dagokionez? Deskarbonizazioaren inguruan izten dela edo hori izan nahi dezu? Bai, barkatu, Oier, ez dizut osongi planteatu galdera, baina kontua da, aipatzen izuntz, kontua da, gaur bertan ikusi dudala, Belgikako lehen ministroa, hitz egiten, barkatu, Belgikako lehen ministroa, ikusi dute Frantzia Intxumituko Asamblea Nazionaleko hautetsi bat, baldarrikatuz, ArcelorMittal nazionalizatu behar zela, eta enpresa honen Dunkerkeko fabrikaren arazoa da, fabrikak ikatza erabiltzen dula oraindikan eta aipatzen dute etorkizunera begira altzairua lan egin ahal izateko deskarbonizazioaren bidean elektrifikazioa sustatu behar dela. Interneten begira ere ibili naiz eta okerrez banago Tubos Reunidoseko altzairutegian arku elektrikoa erabiltzen da altzairua urtu ahal izateko. Eta ez dakit, zentzu honetan, enpresaren etorkizuna edo bideragarritasuna, helburua deskarbonizazioa baldin bada, ez luke egon beharko jomugan edo zalantzan? Hori da, baina, eurek aitzakia jartzen dute, enpresak daukan zorra, eta mugazergen asuntoarekin, trape jarritako mugazergen asuntoarekin. Horrela aitzakiatzen dute, deskarbonizazioaren inguruan lan bat egiten ari gara, eta printzipioz euren marketing handiena da tubo honez deitzen dioten hori, non zero emisioko tutuak diren. Arko elektrikoko labea daukagu, baina matatu nahi dute. Eta badakigu, labe hori bai, tubozek ezin duela funtzionatu. Tubozek ezin du bera bezalako bezero bat auki. Hemen egiten dira kalitate ezberdinak egun batetik bestera eta aldatzen dira makinak eta kalitateak aldatzeko egun batetik bestera. Eskariak horrela eskatzen dutelako orain. Eta inok ez digu egingo behar dugun kalitatea biharko eta horrelako terminatan. Gubagenekien ja mazortzian beteko enpresari esan ziotenean altzairutegi barik beteko enpresak ez eukala bideragarritasunik, hortik ateratzen dugu zelan eukiko ditu harin biak. Bai petek eta bai amurriok altzairutegi barik. Zinezkoa da. Hori galdetzeko kontu ere bada, altzairutegirik ez baldin badago, enpresak zer sortuko du, eta nola egingo du lan, bestelako moldetara dibertsifikatuko da, akaso? Ez, printzipioz egin barko duguna, egin barko duena da erosi. Bai palankilla eta bai lingoteak, beten erabiltzen direnak. Eta guk horien palankilla. Eta hori egin barko duena da erosi, eta ia base epeetan ekartzen duten. Hor, beste elementuetako bat ere bada, aipatzen zenuena enpresak dauzkan galerak. Tubos Reunidosek egoerari halko lioke egin aurre kaleratzari gabe? Ia hor ekonomikoki ez nahi sartuko, ez dakite zorrarekin zer ikusia daukan kaleratzeak. Hor badaki kriston ototxoa daukatela, bere garaian 2008an 150 milioi eraman zituztelako, eta zorrak 150 milioi igozalako, gero etorri izan COVID-an bebai, arazoak izan zituzten, zepiri eskatutako mailegu bat jaso zuten, eta hori ez dutela bueltatu. Eta bueltatzen ez duzunean, zorrak gure etxean bezala igotzen dira. Eta hor kriston arazo daukat, Eta hori nahi dute,
horren buelta osoa, langileek ordaintzearena. Ez dugu bermatuko. Ez dugu bermatuko lan suntxiketarik. Bai, horre enpresaren zorraren zati handi bat sepiri dagokiolarik, ezakit eskatuko duzue, hau barkatzea edo ezakit zor honetan eragina izanez gero bestelako aukerak egon daitezke? Barkatu beharko diete eurek. Eurek eskatu dute, eurek kudeatu beharko dute. Gu ez gara sartuko horretan, gu ez gara horren erantzule. Lehenengo bileran gu jarri gintuzten erantzule, guztiaren arazoan. Eta guk ez daukagu aukerari estrategikoki saltzeko estatu batuetan, ez da maileguak eskatzeko. Langileak ez gara horren erantzule. Ez gara horren zelan izan. Arazoa konpondu behar dugunak. Eta guk ez diogu zepiri ezer eskatuko. Eskatuko dizkiogu auditoria guztietan itxegin diren gauzak. Ikusteko zergatik ganera zepirekin dagoen zorra, zergatik igo da jaitsi beharrean. Hor printzipioz, hilabetero auditor bat etortzen zen begiratxera, ia zelan zeuden egiten gauzak, eta horren aktak eskatuko ditugu. Besterik, zepiri, informazioa bakarrik. Eta horre zorraren eta arazonen dimentsioaren berri nola izan duzue, hau da gutxienaka auditoria hoien berri izaten zenuten edo bapatean jakin duzue egoera ekonomikoa halakoa dela urte ixtearekin bat eta guztia kolpean heldu zaizue? Ez, printzipioz esaten zuten. Zorraren datuak bai ematen zizkuzten, baina auditoriarenak ez. Ez, auditatzen zeudela bai, baina besterik ez. Gero, bestalde, Pradares lehendakariak babesa adierazi dio enpresari eta bertako beharginei, zer eskatuko zenioke Euskal Administrazioari? Momentuz informazioa. Abenduan planteatu ganuen guk batzordean, bilera batzuk bai Eusko Jaurlaritzarekin eta Aldundiekin, bai peteko plantan eta Murrion, entzute genuelako instituzio foro batzuetan, nahikotxotan urten zala, Tubos Reunidos izena. Batzordean planteatu genuen, eta bilera horiek eskatzearena adostu genuen. Urtarrilen ez genuen erantzunik jason dino. Barriro esan genuen, eskatu genuen, eta mesedez eskatu genuen erantzuteko, bai esko izan da, baina erantzuteko. Orain ganera, entzun behar dugu, Eusko Jaurlaritza jarriko dela kontaktuan, langileekin kontrara ganean. Baina, claro, planteatu genituenean bilera horiek, nahi genien galdetu, ia zergatik. Ateratzen zan hainbeste Tubos Reunidos, eta zer sekiten. Ez genekielako zer gertatzen ari zan. Eskarien jeitxiera nabarmena zan. Claro, zuke saldu nahi baduzu estatu batuetan, arrotz guztia jartzen bai duzu zehazka berean, zer gertatzen da zehazka apurtzen bada. La tortilla da elegantea. Eta hori da gertatu da. Hau eskatuko dioguna Eusko Jaurlaritzari eta Aldundiei da informazioa, ia zer dakiten. Ze justo bilerak eta daukate konfluentzia bat. Zeran aldatu diguten, noiz daukagun guk, noiz eurekin, zehozer, guk uste dugu guztia itxegin da dagoela, orain antzerki lana dagoela medietan, baina guztia itxegin da dagoela. Eta suposatzen dut, eskatuko dutela, esan duten moduan, zepik ordaintzea guztia, hau da guztiok. Eta ez dakit, bilera konfluentzia horietan ez dakit aurreikusia zegoen kaleratzeak egongo zirela edo ez dakit egoera deigarria da behintzat halako joera egon izana eta zuen bizkarrean jaso izana guzti hau. Ez gu, orain onio otsailak eta 8 ertean gaude. Eta guk sumatzen genuen erte horren prorroga bat egongo zala edo besteren bat, gogorragoa edo horrelako zehozer. Baina ere itxaia kaleratzeak nahiko larriak dira. Ez genuen horrela espero, eta etzairutegia iztearena izan da desastre bat.
Bestalde, ez dakit soluzio bat izan ote daiteken Eusko Jaurlaritzak edo eta bestelako administrazio publikoren batek enpresan parte hartzea izatea, talgorekin egin duten moduan edo talen aipatzen izun moduan, Estatu Frantsesan, Asamblea Nazionalan Dunkerkerako proposatu duten bezala ArcelorMittalentzat enpresaren nazionalizatzea, ez dakit, aukera hau nola ikusiko zenuke? Izan daiteke, nik horrela bote prontoen, izan daiteke saltzearena. Kudeaketa desente bat egingo badute, ze amengoak zelako kudeaketa. Bueno. Jakin nahi du, aurre ikusiak daude grebagunak, lanuzteak, zer espero beharko genuke ondorengo egunetarako, Oier? Bilatzen duguna da guztiak batera gotearena. Printzipio ze planteatu dugu ekoizpenari min handien egiten dion sistema bat, eta kalte gitxien jasotzearena langileak. Bagatozelako erteak jasotzen, eta jendea dabilen moduan. Eta horretarako, gudokagun ekoizpen sistema, nahiko aproposa da ordukako gauzak paroak egiteko. Labeak mantendu bar direlako berotan, horrek kriston dirutza eskatzen du, eta enpresa pentsatu behar du. Berak gelditzen duen edo ez. Ekoizpen oso basua ateratzen zaielako txanda bakoitzari. Adi izango era, Oier Bidaurratzaga, Lab Sindikatuko ordezkaria Amurrioko Tubos Reunidosen, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Ainhoa, azken aipamen bat eskatuko dizut. Ederki azaldu delako egoera edota enpresak Tubos Reunidosek hartu duen erabakia. Altzeirutegia itxi eta Oierrek esan duen bezala, erosi materiala kanpotik, ez dakit, zer diozu? Nik uste dut Oier oso ondo azaldu dela eta Oier guztiz logiko bade Malaletxeak esartu dela irratian eta horrela egongo direla tarte batez. Eduritzen zait oso jarrera egokia dela zeperi zer eskatuko dioten edo zer eskatu dioten galdetzerakoan hor eskokatzea auzia. Hori dalako hain zuzen ere instituzioek egin dutena, bai Pradaleser eta baita Arabako Diputazioak. Esan nahi dut, hor zor bat dago, baina hemen eta zepik irtenbide baten eraikuntzan segurazki eta momenturen batean bere ekarpenak egin beharko du eta bereak egin beharko ditu, baina hemen arazoa enpresa da. Enpresak zergaitik galdu duen beste dirua, zer gertatzen den auditoriekin eta zein da planteatzen duena, ez? Beraz, ezin zaio zepiari begiratu zuzenean, zepik asko jota egingo duelako restrukturazio baten bidez, enpresak egingo duena bideragarria dela onartu. Eta dirua gainera jarri, zeharka bada ere hori egiteko. Beraz, langileak bai jarrera batean enpresarena, bai instituzioen bidez zepira juguz gero, galdu egiten dut, eta langileak beraz enpresari begiratzen diote. Enpresak sortu du arazoa, enpresak baditu baliabideak arazoak beste modu batean kudeatzeko, eta hori da egin beharreko borroka. Eta kasu honetan, borroka oso baldintzak askarretan izango da, enpresak atzo egin zuena, edozein gidoiren ja azkeneko kapitulutik eta zikinenetan kokatzen delako, ez? Nik espero dudana da instituzioek benetan atzo eta gaur goizean erakutsitako jarrera egia esan hobea. Ez dut esperantza hondirik, baina hobea edukitzea. Egon beharko dugu, gertatzen denaz. Ainhoa Etxaide, mila esker goizonetan gurean izateagatik ere. Mila esker zuei. Goizeko 10 dira, Irungo Alarde baztertzailean zahaldutako krisia, kantinera batek agintari baten aurka tratu desegokia salatu ostean bere egiturako kupulara heldu da. Kargu gorena den generalak dimisioa mandu, baita komandanteak ere, haserre agertu dira ezarritako zigorraren aurkako erreakzio matxistarekin, baina hori bai, matxismo hitza erabili gabe. Itxaso Leon, egun on.
Egunon pei egunon entzuleok, Irungo alarde diskriminatzailearen barruko tentsioak areagotu egin dira 200 kide inguruk agintari bati jarritako zigorraren aurrean izandako erreakzio matxistaren ondorioz kantinera batek adierazi ostean portaera desegokia izan zuela. Azken kapitulua alardeko generalaren dimisioa izan da, hau da erakunde horretako kargu gorenarena. Asier Etxeparek gutun bat argitaratu du agintari hori indarrean dagoen ordenantzaren arabera espedientatzeko erabakiaren alde. Horren aurretik alardearen batzordea zigorra zehazteko bildu zenean kalean nabaritu zen matxina da 8 kapitainen aurkako berariazko jarrerarekin iritsi zen kupulara. Etxepare generaloiak ordenantza ez betetzeagatik arduragabe jokatzea leporatzen die. Beste dimisio garrantzitsu bat dago paraleloan, Ruben Frailerena, alarde horretako infanteriako komandantea zena 2020tik. Etxeparek denbora gutxi zeraman general gisa, 2 urte eskas, eta astearte honetan argitaratutako oharrean gertatutakoaren berri eman eta emandako pausoak defendatzen dira. Asteleneko bilera egun gogor, zaratatsu eta lotxagarritzat jotzen da bertan. Gaia joan den udatik dator, baina etzen jendaurrera atera ilonen hasiera arte. Orduan bildu baitzen alardearen batzordea eta erabaki baitzuen kantineraren salaketan adierazitako agintearen aurkako zehapen espedientea. El Diario Vasco egunkariak adierazi zuen, emakume horrek ukituak jasan zituela adierazi zuen, baina oraingoz ez zegoen judizializatuta. Emakumeak azaldu du presio asko jasotzen ari dela salaketa jarrez dezan. Testigantza horren ondorioz alardearen batzordeak agintari hori zigortzea erabaki zuen eta horrek kargutik kentzea ekarriko du eta behar bada datozen 2 urteetan desfilatzea eragotziko dio, naiz eta oraindik alegazioak aurkezteko denbora irekita egon. Alarde diskriminatzaile honetako pertsona talde zabal batek ez zuen erabakia onartu, aitzitik 200 bat lagunek elkarretaratzea egin zuten bileraren aurrean alardeko batzordeko eta agintarien batzordeko kidei herri eta ginez sarreran zein irteeran. Haren dimisio askatu zuten garrasika. Horren ondoren, 8 kapitainen zigorraren aurkako jarrera etorri zen kupulako 2 dimisioien azken eragilea. Eta beste aipamen bat, Bilboko udaltzaingoak bere emaztea eta alabak mehatxatu zituen gizonaren bila jarraitzen du. Udaltzainen susmoen arabera, gizonak gogoz kontra txiki zituen bere senitartekoak, tartean adin txikikoak diren bere alabak. Gertakaria astelen eta asteartearen arteko goizaldean jazo zen, Errekalde Larraskituko etxebizitza batean iturri ofizialek baieztatu dutenez. Udaltzaingoak abisua jaso zuen ustezko mehatxu kasu baten inguruan, bizilagunek eztabaida gogor bat entzun ostean. Udaltzainak etxebizitzara bertaratu ziren, baina ez zuten sartzerik izan, orain bilatzen ari diren gizonak sarrera ukatu baitzien. Emakumea eta adingabeak onik zeudela egiaztatu ezin zutenez, udaltzainek indarrez sartzea erabaki zuten, barruan zeudela ama eta adingabeak atera zituzten gizonak, baina leiho batetik ihes egitea lortu zuen. Oraingoz emakumeak ez du salaketarik jarri nahi izan eta udaltzaingoak ama eta alabak senide batzuekin eraman ditu. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez, trafikoa lasai badugu ere aipatuko dugu mugikortasunean berri bat, Bilbo eta Santander arteko zabalera metrikoko linearen Febe Zaharraren trafikoa, eten egin dutelako Traslabina eta Karrantza arteko zatian, bidaiaririk gabezti joan tren batek trenbidearen gainera eroritako zuaitz bat harrapatu ostean. Bidaiaririk gabeko bidea egiten ari zen konboiak zuaitzaren kontra jo du eta ondorioz zirkulazio baten berri izan dute, segurtasun arrazoiengatik, hori bai ez da kalte pertsonalik izan. Tren konpainiako teknikariak lanean ari dira zuaitzak kentzeko eta azpiegitura berri ikusteko zerbitzua lehenbailen berrez hartzeko. Eteteak Bizkaia eta Kantabria arteko konexioi eragiten die, aldiriko eta distantzia ertaineko linea nagusietako batean, eta oraingoz ez da zehaztu tarte horretan zirkulazioari berriz ekiteko aurre ikusitako denbora. Horrexekin geratuko gara eta honekin batera eguraldiaren iragarpena ere entzungo dugu. Iker Ibarluzea. Asteazken honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizean hodei dezente izanagatik zeruan nahiko ateri utziko dio, naiz eta Pirinio inguruan ez den baztertu behar zaparrada txikirin bat edo beste botatzea. Ondoren eguerditik aurrera zaparradak ugaritu egingo dira, eta hartxalde partean fronte ezberdinek eragingo gaituztenez giro ezegonkorra nagusituko da. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira azkar batean, euri gehiago botako du Kantabriar isurialdean, eta bereziki kostaldetik gertu, eta gainera tarteka oraindik zaparrada mardu xamarrak botako ditu. Gau partean, badirudi, atertzeko joera hartuko duela. Ego mendebaldeko haizea arro xamar ibiliko da, azken orduetan zakartuz, bereziki lurraldean mendebaldean, temperatura minimoek gorraka jarraituko dute eta goiza epela izango da, 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira minimoak,
Maximoak aldiz bera egingo dute, Kantauriar isurialdean 14 eta 19 gradu bitartean arrendituko dira, eta Hego isurian 13 eta 15 gradu bitartean. Temperatura freskoenak urte sasoionetan ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauekin gadituko era. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditu bigarren kafeako kideak Goiuri Azeiza, egunon. Egunon. Beno, zer moduz? Ondo, inauterien atarian urduri xamar egia esan. Bai, segurazki Tolosako kaletan nabarituko dela giroa. Nabaritzen da, bereziki nabaritzen da hasi direlako denda batzutan erakusleioak estaltzen eta badaezpada hemen jendetza etorriko denez, hemen segurtasun neurriak hartzen hasi dira eta nabaritzen da, baina ni zainago, ea txaranga gauean noiz ateratzen den, eta orduan bai esan dezakegu ja pres gaudela. Bai, gainera urtean aplikazioa eta guzti horrek atentzio asko ditu dit. Bai, hitz egingo dugu egun hauetan zehar sortzaileekin, aplikazioa sortu dute, jakiteko une oro txaranga nun dagoen. Eta gaur berriz, ze nolako kontuei buruz hitz egingo duzu? Gaur dena musika izango da. Abraham Kupeiro galiziarrarekin hitz egingo dugu, Laster izango da Euskal Herrian, orain Galizian dago, bera galiziarra da, eta emanaldi berri badauka ez, antzinako soinu batzuk berreskuratzeko asmotan, eta gurera ekarri nahi genuen bigarren aldiz, ze badakigu azken hilabeteetan ospe gehiago hartu duela La Revueltan egontzelako David Broncanorekin, baina guk aldarrikatu nahi dugu La Revueltara joan aurretik bigarren kafean egontzela. Eta bigarren kafe hartuko zuela hitz eman zigula, eta beraz gaur gurean izango da. Bestetik, Miru atarrak ere etorriko dira, Miruenea aurkeztera, eta Gartxotun Zainek doinuetatik aratagoren atal berri bat ere prestatu digu abestien gomendioekin. Badi, izango beraz, eskerrik asko Goiuri. Zuri. Eta gure partetik besterik ez joateko tenorea duzegu, ondo segi, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.